Irratian, albisteak. Joarra Izpurua. Gutxienez 79 emakumek ziztada jasan dutela salatu dute Baionako besteetan, prefeturak jakitera eman duenez. Iturri horren arabera, bart izan ziren 39 salaketa, horietatik 9 emakume Baionako ospitalera eraman zituzten, odola bada analisiak egin alizateko, eta osteguneko gauean berriz beste 24 kasu izan zirela aipatu behar dugu, beste 16 festetako lehenengo gauean. 40 salaketa horietatik bakarrik 2 bideratu dituzte ospitalera, gainera beste 2 emakumek kasu honetan 2 adingabek salaketa bera egin dute bart. Hau da, Zarauzko kontzertu batean zeudela, ziztada eman dietela, ertzaintzako iturriek baieztatu dutenez. 2 adingabeak Zarauzko osasun zentrora eraman zituzten odol analisiak egitera. Egun ondizula, Atauni Erratiko entzule zaren hori 2022ko uztaiak 31 ditu, hilabeteko azken eguna noski eta goizteko 10 eta 2 minutu dira ordularian. Bilabonako jaietan aztear gertatutako sexu abusu salaketa bat ikertzen ari dela aipatu behar dugu ertzantza. Santio jaien arira hainbat eraso gertatu direla Bilabonan salatu du herriko mugimendu feministak eta horien kontra protesta egiteko elkarretaratzea deitu dute gaurko uztaiak 31. Arratsaldeko edo iluntzeko 7:30 izango da protesta Errebote plazan. Erasoen aurrean autodefentsa feminista lelopean. Akain eta Lurgatz talde feministek Amasa Bilabonako udalen laguntzaz indarkeria matxistari aurre egiteko protokoloa prestatu zuten herriko jaietarako. Hala, eraso matxistaren bat gertatuko balitz puntu morera edota besoko morea jantzita daraman mugimendu feministako kideren batengana jotzeko eskatu zuten. Era berean, telefono bat ere martxan jarri zuten 24 orduz. Eta elkarretaratzea egin zuten atzo eguerdian Atortxu Roken eren egun gertatu ziren hainbat eraso sexista eta homofobo salatzeko. Atortxu gune segurua izan dadin neurriak hartu zituzten arren, nazkaz eta amorruz beterik esan behar izan ziguten atzok eren eguneko egunean ez zutela lortu. Alaxen adierazi dute antolakuntzatik. Eren egun 10 minutuz eten egin zuten jaialdia, eszenatokira igo eta gertatutakoa salatu alizateko. Atzo, ostirala, Atortxu Roken hainbat eraso sexista eta homofobo egon ziren. Argi esan dugu hasieratik. Atortxun ez dugula inolako eraso matxistarik onartzen. Hori dela eta, bart 10 minutuz jaialdia etetzea erabaki genuen. Atortxu gune segurua izan dadin neurriak hartu ditugun arren, nazkaz eta morruz beterik esan behar dizuegu atzoko egunean ez genuela lortu. Baina ez dugu etxiko eta lanean jarraituko dugu. Gure esku ditugun tresna eta baliabide guztiak jarriko ditugu Atortxu guztiontzako gune seguru bilakatzeko. Erasoen aurkako protokoloa, brigadak, gune seguru infoguneak eta puntu moreak barran eta segurtasunean. Hala ere, guztion ardura izango da helburu hau lortzea, eta batez ere zuena, gizonena. Zuentzako ere mezu argi bat daukagu, ez erasotu. Aurrean izango gaituzue. Gora autodefentsa feminista! Gora!
Eta ez da berri hau da sasoian ambulatorio, osasun etxeetan eta herri txikietako mediku kontsultetan ordutegi eta langile murrizketak izatea eta zenbait kontsulta istea ere bai. Baina urten pandemiaren erastana jasan ostean lehen arretaren egoerak okerrera egin duela dioten ahotsak ugaritzen ari dira. Profesional falta dago, zenbait zentrotan mediku falta nabarmena da, eta ondorioz aurten bereziki erizainei egokitzen ari zaie mediku lanak egitea. Amaia Maior, Satxe Erizaina sindikatuko bozeramaleak Radio Euskadin salatu du baldintza ezegonkor eta onartezinak dituztela eta diskriminatuak eta mespretsatuak sentitzen direla. Arabako mendiak aske, mendietan zentrale eolikoak ezartzearen aurkako elkarteak deituta Tapia legea delakoaren kontrako elkarretaratzea egin zuten atzo eguerdian Gasteizen EAJaren egoitzaren aurrean. Bertan bildutakoek besteak beste lehentasunezko izendatutako proiektuak ingurumen inpaktuaren ebaluaketatik salbuetsial izango dituela ohartarazi dute. Mobilizazioaren deitzaileek haserrea agertu direla esango dugu Eusko Jaurlaritzak ingurumen administrazioaren legean Tapia legea delakoan egin asmo duena aldaketarekin. Izan ere, salatu dutenez, Jaurlaritzak are gehiago zabaldu nahi ditu ingurumen eragina duten proiektuak ahalbidetzeko bere eskumenak. Eta Lab sindikatuak larunbat honetan iragarri duenaren arabera, errekurtsoa aurkeztuko du 2016-17ko Osakidetzako lan eskaintza publikoan ustez egindako azterketen filtrazioaren auziaren instrukzioa egiten ari den epaileak kasu horri buruzko ikerketa beste 6 hilabetez ez luzatzeko hartutako erabakiaren aurka sindikatu horrek eta esekak eskatu bezala. Instrukzioa luzatzeko beraien eskaera ez onartzea aldrebeskeria kezkagarria dela diote LEP garbiak nahi dituztenentzat. Puntu honetan ikerketa ixteak zigorgabetasun eremu garrantzitsuak finkatzen dituela aipatu dute filtratzaientzat eta Osakidetzako zuzendaritzarentzat ere bai. Kritikatu dutenez, esango dugu filtrazio horiek bultzatzea eta babestea egotzi dio Osakidetzari erakundearen kontrola mantentzeko bere planen aurrean makurtzen direnak enplegu publikoko plazekin saritzen dituen sare klientelarrearen bitartez. Horregatik guztiagatik azaldu egin du bere zerbitzu juridikoek erreforma errekurtsoa aurkeztuko dutela datozen egunetan. Eta Espainiako Osasun Ministerioak larunbat honetan jakitera eman duenez, Tximino Baztangak eragindako bigarren heriotza gertatu da Espainian dagoeneko. Orain arte, 4.298 kasu baieztatu dituzte estatu osoan, zaintza epidemiologikoko sare nazionalaren datuen arabera. Atzo jakin zen Tximino Baztanga dela eta gizon bat hil zela Valentzian. Gaitzak eragindako infekzioarekin lotutako bada entzefalitisaren ondorioz. Kasua aztertzen ari dira, heriotzaren arrazoiaren behin betiko baieztapena izateko, baina bigarren hildako esango dugu 39 urteko gizon bat dela eta Kordoban hildela. Honako hau meningoentzefalitisak jota. Haren kasua ere aztertzen ari direla aipatu dute Tximino Baztangak eragindako infekzioarekin lotuta dagoela egiaztatzeko.
Eta gutxienez 125 lagun zauritu egin dira Bagdaden Irakeko indar armatuen eta baita Muqtada al-Sadr elizgizonaren jarraitzaileen arteko istiluetan. Larunbat honetan Irakeko parlamentuan sartu eta indarrez hartu dute berriro ere eta Irakeko hiriburua geldiarazi Mohamed Shia al-Sudani, politikari bada Shitaren lehen ministro gaiaren aurka. Al-Sudani Iran herrialdearen aldekoa da eta al-Sadreko bada etxai erlijiosoa. Muqtada al-Sadreko aldeko Bagdadeko zubi gehienak eta errepide nagusiak hartu dituzte eta egoitza nagusiak inguratu. Bien bitartean, herrialdeko politikariek esango dugu Mostafa Al-Kazemi egungo lehen ministroak barne lasaitasunerako dei egin duela. Manifestariak bigarrenez sartu diresa moduan parlamentuan, horien aurka indarkeriarik ez erabiltzeko eskatu die segurtasun indarrei Mohamed al-Busi parlamentuko presidenteak. Eta txirrindularitzari egingo diogu orain tartea, kirol tartea zabalduko baitugu, izan ere Renko Ebenepolek irabazi du 2022ko Donostiako klasikoa. Belgikarrak erakustaldia eman du, bada Donostian hasi eta amaitu den 224,8 kilometroko ibilbidea. Carlos Rodríguez eta Pavel Sivakov Ineos Grenadiers taldeko txirrindulariak saiatu dira esan moduan Ebenepola harrapatzen, baina ezin izan dute lortu. Sivakov izan da bigarren, minutu bat eta 56 segundora eta TX Benot Jumbo Visma taldekoa berriz hirugarrena 2 minutu eta 29 segundora. Laugarren amaitu du berriz Bauke Molemak Trek Segafredo taldekoak eta Carlos Rodríguez bosgarren izan da. Euskaldunik onena Jonathan Lastra Caja Rural Seguros RGA taldekoa izan da 16garren helmugaratuta. Gorka Izagirrek ere esango dugu Movistarreko txirrindulariak Donostiako klasikoan hartu duela parte, Frantziako turra bukatu eta astebetera. Orain esango dugu ordea atxeden hartu eta ez duela Espainiako itzulian parte hartuko, alaxen adierazi du egun bakarreko lasterketetan zentratuko dela aipatu baitu. Guaek erritmo izugarri jarri do, izaldie iazko alden, belaxen inda. Baina, gero egizan barra dago oso azkar junga. Eta, zagit, alde una indegu eta ez da besteik. Izugarri azkar ibili gala eta gu atzetik segea. Ez du beste lanik euki gaur egizan. Nire kasun, talden kasun, Alexek eta Alejandrok eta Carlosek ez du euki, gure gizonak ziren. Baina, abola da. Pedrero horre, puesto txoa diteko euki dugu. Nekauta deskansatzeko astik ez tegeta euki esan, baina, bai, laugarren izan da nahu hemen, baina gauretzan posible. Hasiera batetik ez nintzen gizona, baina egia esan barra dago ondo aurkitu nahi zela, baina gu baino goio izan die aurreti iritsi dien horiek eta ez da besteik. Baina Alexekin ingoet egutegie, Espainiko itzulik ez detingo, eta pixka zentrauko geha egun bakarreko lasterketatan, Frantzia aldetik itzulin bat, Kanada aldea eta segurenik denboralia mairan Italia aldeko klasikak izango di. Eta ez da errexea izaten nahi. Ez ezkoik ez dut esango, eta gauzak okertzen haidie, ez da hit.
lepoparen daukeu ja, eta ikusten nahi gaz, nola goraka datorren da, baina, bildu barra daukeu, taldea, ezin ga horri bida egon, lanen jarraitu barra dago hemen, ez da besteik, denok elkartuz, eta hau traineru bat balitz bezala, denak arraunein eta aurre imarra eta hoxe dugu. Eta Alejandro Valverde ere omendu dute bere azken klasikoan 2008an eta 2014an Donostiako klasikoa irabazi zuen Alejandro Valverde txirrindulariak eta esan moduan omenaldia eskaini diote 2022ko edizioari hasiera eman aurretik. Murtziako txirrindulariak erretiro hartuko du orain denboraldi amaieran bertan. Eta anemiek banbleuten Movistar taldeko txirrindulariari herberetarrak Frantziako turreko maiot horia jantzi du 7. etapan erakustaldia eman ostean, helmugatik 62 kilometrora erasoa jostean Le Marche-Teingo eski estazio inguruan. Bosgoetako mendietan banbleuteni bultzada eman diote esan moduan azken aurreko jardunaldian Zelestatetik abiatu eta lehen mailako 3 mendate hartu dituen etapan. Eskalatzaile herberetarrak Petit Balunen lehen maldak aprobetxatu ditu bere lasterketa bikainari hasiera emateko. Eta Olava Koheik lortu du berriz garaipena Poloniako turreko lehendabiziko etapan, herberetarra esprintean nagusitu dela esango dugu eta gaur bertan lideraren maiota jantzeko duela. Tropelak une oro izan du lasterketa kontrolpean, azkeneko kilometroetan esprintean ondo kokatuta egoteko borrokak urduritasunare sortu du talden artean eta erorikoak ere noski egon dira talde nagusian. Bukaeran Jumbo Vismako txirrindulariak altxatu egin ditu besoak helmugan Phil Baus eta Jordi Meusen aurretik. 20 urtetik Koheik World Tour mailako lehendabiziko garaipena erdetsi eta gaur ekitaldiko bigarren etapa jokatuko da 203,9 kilometrokoa Chelm eta Zamoksken artean zehazki. Eta gainontzean berriz itxaso aldera egingo dugu salto, izan ere, bada estropadi dagokienean, Donostiarra ontzi Gipuzkoarrak garaipena lortu du larunbat honetan Getxoko uretan eta Hondarribiaren lidergoa estutu egin duela esango dugu Eusko Labelen ligan. Torrekua jaun eta jabe izan da estropada osoan zehar, naiz eta azkenean Ama Guadalupekoa hurbildu zaion eta Donostiarren garaipena 2 segundo baino gutxiagokoa izan zen, 1,60 segundokoa hain zuzen ere. Horrela beraz Donostiarra Hondarribiatik puntu bakarrera dago orain eta bi ontziek 3 estropada irabazi dituzela esango dugu jokatu diren 9etatik. Getxokoarekin berriz Donostiarrak 3 bandera irabazi ditu beraz aurten, lehenengo asteburuko lanei buelta eman eta biharkoari berriz indarrez helduko diotela ere esan duelarik Jose Leibarra arraunlariak berak. Bai, aurreko asteburua gazigozua izan zen, gazitik gehiago gozoti bino, eta gaur, sensazioak berreskuratu ditugu, estropadan aurrealde hartu dugu, eta lehia estu batekin, Hondarribiarekin bukararaino heldu geha. Nik uste dut igual, lehenengo ziabogan ondo atea gehala, ondo jo diogula lehenengo latu bai, eta hor pixkat estropadan proa harrapatu dugu, eta hor mina egiten jungea, hirugarren luziare bai hona izan da, eta laugarrena justo bino aurretik. Bai, eta ez ere gozatzen, azkenian aurreko astebukara ona izan zen, ez hain ona,
Egia da, bandera batekin gehiago gozatzen dela, baina uste dut denetatik ikasten dela, eta biharko prest, eta gaurkuakin, animo gehiokin, ez? Hombre, zesago izut, irabazita geho eharra, ez? Ez, bai, ezakit. Egia esan gu hirugarren kaletik jungea, hirugarren kaletikan uste dutenak irazi dutela jaia, nesketan izan ezik, hori jo, eta guk ona alimazen aprotxatu indugu. Eta Orioko 11 gipuzkoarrak berriz demoraldiko 5. garaipena lortu du Euskotren Ligan. Getxoko 14. banderan zehazki Abrako barruko uretan garaipena lortu da. Oriokoak bere aurkari handienari gaiendu zaizkie, Arraun Lagunak zehazki, eta oraingoan 2 segundo pasatxogatik. Horien atzetik berriz Tolosaldea, 3. lehen aldiz kokatu dena, eta Donostiarra iritsi dira. Horrela beraz, da Orio sailkapen nagusiko liderra da orain 5 garaipenekin. Arraun Lagunak du atzetik 2 garaipenekin, Donostiarrak eta Tolosaldeak bandera bana lortu gabe jarraitzen dute barkatu, eta hori etxek ditugu beraz sailkapenean ditugunak. Entzun ditzagun Nadet Agirreren hitzak. Euskadikon gertatu zitzaigun, gure aurkari zuzenak beste tandan genitula, eta pena horrekin geditu ginean, jakin nahi genuen baitarea estropadatan nola dengo ginean, ze azkenen 17 segundu horiek, nik uste etziala oso realak izan, eta gaur hemen danak tanda berdinen, arantzatxo hori kenduta. Bai, oso guztua gaude, gaur egia da, estropada hemen lehenengoa diskukatze genuen, da guretzako berezia zen, lehenengo kale hortatik ez geha oso ondo atera, rebotea hundi jakin, da estropada gogorra izan da, guria ez detuzte eman deunikan, ez geha oso komoda jun, baina garaipena dakau, tartiare handitu dugu ligan, eta oso guztua. Nik uste hor aurrenengo largo hortan, ziabogatikan ja ondo atera gehala, eta horrei eutzi dio, zaila genuen, ez genuen ondo bilatzen gure burua, eta nahikoa lan izan dugu, baina gero guztua. Futbol kontui dagokienean labur aipatu behar dugu, Realak 2-1 garaitu duela Bournemouth Athletic eta baita Osasunak 2-1 galdu egin dutelarik Newcastleen eta Groningenen aurka urrenez. Pilota kontui dagokienean Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak garaipen handia lortu dute Getariana Bart partida gogor eta estu batean, Altuna eta Imazta 22 eta 20 mendean hartu dituzte, eta CaixaBank Masterseko 2. garaipena lortu dute beraz. Jokin Altunak min hartu zuela esango dugu Sorbaldan, CaixaBank Masterseko 3. jardunaldiko partida honetan, amezketakoak txapazpiko horma jo baitzuen Sorbaldarekin, pilota bat altxatzera joan zen unian bertan, eta Imaztekin batera galdu egin zuen Ezkurdiaren eta Mari Ezkurrenaren aurka 22 eta 20. Goizeko 10 eta ia 24 minutu ditugu ordularian entzule, hauetxek dira, bildu ditugun albisteak, informazio praktikoari ere helduko diogu jarraian. Trafiko zuzendaritzaren eskutik Euskal Errepide sarearen egoera. Beno patzeko,rik badugu errepideetan, hasteko eta behin pare bat istripuren berri eman behar dizuegu, alaxen adirazi dugu trafiko zuzendaritzak goizteko lehenabiziko orduan Bizkaia 37-49 errepidean istripu bat izan baitu ibilgailu batek, Ortueian 15. kilometroan. Puntu honetan zehaztu dutenez trafiko harina da, baina arreta jartzeko dei egiten ari dira. Gainontzean N638 errepidean, Hondarribian aireporturako norantzan 2. kilometroan, 2 ibilgailuk elkarren aurka talka egin dute, eta puntu honetan ere arreta jartzeko deia egiten ari da trafiko zuzendaritza. Gainontzean autoilarak ere baditugula esan behar dugu, 2 autoilara arreta puntu ditugu, bietan trafiko motela da, hasteko eta baina AP8 errepidean Zarautzen Kantabriarako norantzan 28 kilometroan, eta bestetik AP8 errepidean ere Irunen ordea Kantabriarako norantzan 7 kilometroan. 2 puntu hauetan ere beraz arreta jartzeko deia.
Euskalmetek babestuta eguraldiaren informazioa. Eta eguraldi kontuei ere noski egingo diegu begirada, ikusteko noski egunak zer nolako traza dakarkigun. Euskalmetera egingo dugu horretarako salto, zer giro gaurkorako Maialen Iza, egunon. Egunon, gaur ere aurreko egunen antzera goizean hodeiak nagusituko dira eta arratsaldean garbitzera egingo du. Ipar partean eguna hodei dexenterekin hasi dugu eta han hemenka tantaren bat bota dezake. Baina arratsalderako hodeiak gutxitu egingo dira eta urdingune zabalak agertuko dira. Hala ere, arratsaldearen amaieran berriro ere hodeiak ugaritu daitezke. Bestalde, temperaturak gora egingo du. Barnealdean maximoak 28-30 gradu bilduko dira eta kostaldean 25-27 graduren bueltan geldituko dira. Hau da, gaur epeltzera egingo du eta arratsaldean guztiz garbituko ez du ere, leku gehienetan giroa eguzkitsua izango da. Eskerrik asko Maialen, hau etxeke kontatzeko genituen guztiak, gure aldetik besterik ezentzule informazio eguneratua, goizeko 11:00 eskainiko dizuegu berriro ere. Bai, Ataria proiektua, Tolosaldeko proiektua da, Tolosaldean Euskalgintzan bertako eskualdeko komunikabide ezberdinak zauden, eta guzti horiek elkartuz, ia denak elkartuz sortu zen Tolosaldeko Ataria. Kuatuko itziagu ze proiektu zeuden komunikatibok, alde batetik Tolosaldeko eta Leitzaldeko hitza zeon, eta bestetik Galtzaundi Euskara taldeak astekaria edo hilabetekaria ateatzen zuen, eta bestetik Txolarra irratia zeon. Eta hiru horiek elkartu ziren sortu zen Tolosaldeko Ataria, eta bakoitzak behakin zakarren komunikabidea, hortxe izen berean, txapel berean gehiatu zen, eta orduan Tolosaldeko Atariak, egunkaria, astekaria, webunea eta irratia dauzka, momentu hontan. Egiten duzuna gara, hori da Atariaren leloa azken urte hauetan, eta... Jada entzungai duzu Ostiraltxo saioaren azken atala. Sartu ataunirratia.eus atarian eta nahi bezala plataforman eskuragarri izango dituzu zuk nahi dituzun audio guztiak. Ataunirratia, zuk nahi duzun moduan. Gauerdian zelai bakarti bat, herriaren mugarrian, zurrumurru batek apurtzen du, haraneko isila, aingerua deabruz jantzita, sorbaldatik zirika, honena galdu nahi ez badek, ezin gaitu kerretira, besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan, jakin bazenu zure bihurri aurpegi hori, zenbat gustatzen zaidan, besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan, bihotza gidari dugunok ez dugu inoiz iparro ratzik eskutan. Suzko erroberak bihurtzen gara, suzko erroberak gauaren babesean. Damuaren mamuako zenki esan zuen, pentsatu zazue ondo arauak eutxi baino lehen. Zuzena okerra zuzen, hemen ez da inor libratzen. Noizean behin, besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan, jakin bazenu zure bihurri aurpegi hori, zenbat gustatzen zaidan. Besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan, bihotza gidari dugunok ez dugu inoiz iparro ratzik eskutan.
eginagatik damutu gaitezen. Zuzko erroberak bihurtzen gara, zuzko erroberak gauaren babestean, zuzko gauaren babesean. Amarretatik ordu batera arte, onena entzuteko garaia da. Nahikoa da entzuteko garaia da. Larun bat eta igandero, zure irratian, Joarra Izpurua. Bueno, entzule zer moduz benga goizeko 10 ere jo dizkigu ordulariak, gaur ere bai igandea da, demoraldiko azkeneko nahikoa da, eta zu hementxe zaude irratiaren, bestalde horretan, eta bueno, gaur ere zer moduz benga egingo diogu konpainiatxoa elkarri, nik zuri eta zuk niri, bale? Oso horrela, bueno, ikusiko duzu zegoiz polita igaroko dugun. George Ezrarekin jarraituko dugu, hausen duzu bere Anyone for You izteneko kantua, eta gu ere, pixka bat dantzatzeko asmotan gatoz, gozatu egunon. Tiger Lily moved to the city, she just turned 21, and then I said, here's my number, hit me up if you're needing anyone, and then I could be anyone, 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 anyone for you. Anyone, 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 anyone. I can love you, I could be anything you want of me, and in the darkness of the night, baby, let me be your light. I can love you, I could be anything you want of me, and in the darkness of the night, baby, let me be your light, be your light, be your light. Well, I gave her love, but it wasn't enough, so she called me up just to call it off. I can't afford to make that mistake this time. And if you're flying over the Serengeti, Tiger Lily, don't forget me, the way I am, not the way I was. And I could be anyone, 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 anyone for you. Anyone, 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 anyone. I can love you, I could be anything you want of me, and in the darkness of the night, baby, let me be your light. I can love you, I could be anything you want of me, and in the darkness of the night, baby, let me be your light, be your light, be your light, la la la. Anyone for you. I could love you, I could be anything you want of me, and in the darkness of the night, baby, let me be your light. I could love you, I could be anything you want of me, and in the darkness of the night, baby, let me be your light. I could love you, I could be anything you want of me, and in the darkness of the night, baby, let me be your light. I could love you, I could be anything you want of me, and in the darkness of the night, baby, let me be your light, be your light, be your light. Oh, I could be your light. Esnatu asteburua benetan gogoko duzunarekin. Joarra Izpuruarekin, ordu batera arte, nahikoa da. Let's go. Llegó la mami, la reina, la dura, una Bugatti. El mundo está loco con este party. Si tengo un problema no monetary, le vuelvo loquito todo lo tari. Pues siempre primera, nunca secondary. Apenas go zoom zoom con mi boom boom y le tengo dando zoom zoom a Miami. Y no se confundan, señoras y señores, yo siempre te
corazones, solo existe una. No hay imitaciones. Y si aún no me cree, pues me toca mostrárselo. Take a video, watch it slow mo. Booty hypnotic, make you want more. Voy a bajarlo hasta solo, low. If the way she get to this dembow, drives you loco. Take a video, watch it slow mo. Te gusta todo lo que tengo, te endulzo la cara en jugo de mango. Se te dispara cuando la prendo, hasta el final yo no me detengo. Take a sip of my colada, ponte salvaje, na. Take it go like pa, like pa. Y no se confundan, señoras y señores, yo siempre estoy ready. Pa' romper caderas, romper corazones, solo existe una. No hay imitaciones. Y si aún no me cree, pues me toca mostrárselo. Take a video, watch it slow mo. Booty hypnotic, make you want more. Voy a bajarlo hasta solo, low. If the way she get to this dembow, drives you loco. Take a video, watch it slow mo. Booty hypnotic, make you want more. Voy a bajarlo hasta solo, low. If the way she get to this dembow, drives you loco. No se confundan. Chanelen slow-mo izeneko hau entzuten ari zarena honetan entzule, badakizuen, azken egunak ditugula nahikoa dan, zehazki gaur bertan azken eguna, eta, ari garela aprobetxatzen ere demoraldian izan digutugun, arte ezberdinak berreskuratzeko ezta, datozen minutuetan, berarekin ezin izango gara agurtu tamalez, baina, guk tartetxo bat egingo diogu, Jose Begiristain kolaboratzailea, gurean izan dugu hilabetero demoraldi honetan ere, eta beti ekarri izan dizkigu tartetxo politak, gaur, bere tarte dotore horietako bat gogora ekartzera goaz. Zer izango litzateke bizitza literatura gabe? Ataun irratian ez dugu horrelako lanik gabeko mundu bat imaginatzen. Naita ezkoa dugula frogatzeko, 1000 arrazoi ematen dakigulako. Nahikoa dan Jose Begiristain. Entzuleok eta hilabeteko azkeneko asteburuan, jorratzen ditugu gurean literatura kontuak, beti egoten gara ez da, hilabetea pasatzeko zain, halako kontu zer hitz egiteko, eta gaurkoan ere, gustura asko jardungo dugu, gure tartetxo honetan, eta nola ez, Jose Begiristainekin, gurekin dugulako gaurkoan ere, egunon, Jose? Egunon, Joar. Zer moduz? Oso ondo, dei ere bai. Ni ere bai, noski bai, ja urtea amaitzen ari gara. Konturatzen garen erako, pentsat datorren zure kolaborazio urteko azkena izango dugu, abendua iritsiko zaigu, eta orduan ere, baina hilabete bat pasa zaigu, hitz egiten egon ginenetik Jose, eta gaur badakarkizu beste liburu bat eskuartean. Aladek, eta gaina oain gontan oso gertukoa den baten liburukin natorrek, Irati Goikoetxea, Beasaindarra, eta aspalditik ezagutzen diat bera, besteak beste, beak Ordiziko eta Beasaingo irakurre taldeak koordinatzen ditulako, eta ni Ordiziko irakurre taldean hainbat urtetan ibin itzelako, beraiekin eta gainontzeko guztiekin, eta Iratik aurrez bazian beste liburu bat idatzita, baino, oain eskuarten daukaun hau, aurkeztu zian Igartza sarira, Igartza saria irabazi, eta horren ondorioz aurten argitaratutako liburua dek, eta, novela dek, eleberri bat, eta izenburuz herriak ez du barkatuko. Eta izenburu beraren gandik hasita, berak aitortzen dik, nolabaiteko zalaparta bat sortu ziala, zenbaitek esaten dik ze garrantzi duen liburu baten izenburuak berak, eta lehenengo esaldiak, eta lehenengo paragrafoak, eta bazekiat, badakigulako, nolabait ere hartu zute
dela ez dakizeren kontrako edo ez dakizeren mespresurako novela edo kontakizun bat izango otezen, ez? Eta, bueno, egia dana da, denok zizke hau nolabaiteko aurre juizio, ketziken esan, liburu bat edo beste edozein, bizitzaren edozein arlotan, ala. Orduan, bueno, nik liburua irakurrinean bere garaian, eta ez diat esan, liburu hau joan zan astezkenen Ataungo 8 irakurleak egiten dugun hileroko irakurgaia izan diagu, eta zorionez irati idazlea berak bere burua eskaini zian guregana etortzeko, eta hemen izan genian bera, eta bueno, hor aritu ginuztean liburu honek gutako bakoitzari eragin dioguna aztertzen beti bezala, ez? Liburua zertaz doa, hortara etortzen ez ni eta bueno, liburuaren muina, nolabait esan da mina eta mina, ez? Hainbat pertsonak era bateko eta besteko violentziaren eraginez jaso duten eta hil arte guztian hiltzatuta daramaten minaren ikustarazte bat da, une oro, ez? Protagonista nagusia da Oiana izaneko emakume bat, honi aita hiltzion etak, eta bueno, Oiana da hirugarren pertsonalidatzia dagoela ematen du, baino sentsazioa da lehen pertsonak, Oianak lehen pertsonalidatzia den novela bat dela, ez? Hortik abituta, bueno, novela bera, bueno, irati ezagutzen dugunok ez genuen besterik espero, izkera, novelak darabalkin izkera, kontakizuna da oso apala, oso gozoa, inungo gorrotori gabea, ez dakit, maitasuna versus maitemina adibidea ematen duenean bezala, ez da, giri egoera azaltzeko kontrako, ez dakit, nola esan, kalifikaziorik edo, ez dakit, deskribapena errezagoa egin diezagukena, ez dakit, norbaitek espero baldin bado gauza zehatzak hau eta beste, eta zea, ez da hori, eta hori da beti esaten dugun novela baten idaztearen magia, ez? Orduan, hau irakurtzean, gutako bakoitzari, norbeak duen esperientzetik, oso gertuko jendea ezaguna izan zitekena ekartzen zio gogora, eta, bueno... moduren batera edo besterazturi ere liburuko edo pertsonai izatera edo eramaten zaituela. Hori da, zati, liburu guztian zehar, aipatu dut, nolabait esateko kontakizuna daramana Oiana da, etak aita hiltzion baten alaba, baino gero novela zukutze joango gainan einean azalduko dira, etak aita hildion alaba hori, pertsona hori, azalduko da Galek hildion beste bat, eta ez bakarrik hori, baizik eta torturatu izan dena, gurasoak aitak bortxatu duen pertsona bat, nolabait ere, ez dakit nola esan, muina esatea netzat oso ausardia danik erabakitzea zer dan liburuaren muina ez, baino bai mina ikusirazi nahi duen liburu bada. Eta batzuen eta besten testigantzak pisu bera dute alde hortatik, ez? Ezin da neurtu, esan nahi dut, ezin da neurtu norberaren azalpenai eskainitako, Oianareken azalpenai edo Edurnerenai, edo Soroa doktorearenak, edo eskainitako orrialde kopuruanen arabera ezin da neurtu zeinek duen min gehiago, ez? Hor dago niretzat iratik asmatu duen, bete-betean asmatu duen magia hori, ez? Mina da batena eta bestena. Claro. Bai. Bueno, ez dakit ez, adibide batzuk emateatio, Oianak aldein egiten du Euskal Herritik, behar du aire berrien bila joatea, hemendik kanpo Espainiara joaten da, Euskal Herritik Espainiara egiten du alde, eta han ezagutzen du pertsona bat, eta ume bat ere izango dute elkarrekin, baino gero Oiana umearekin itzuli ingo da Euskal Herrira, eta, bueno, gero ezagutuko do Carmen,
eta Carmenen egoera Oianarekin esan nahi dut ekintzaren arabera justu kontrako egoera bate bizi duena da, alegie Galen baitako hiltzaile baten alaba dela esaten du bere hitzez aitortzen dio, ez? Eta bueno, eta gero hor azaltzen da adibidez, beste pertsona bat ezagutzen du, esaten diona, nola esaten zaio aita hil dioten bati, alegie Oianari nahiago duela aita hil dizaioten, aita hiltzeko gogoz bizi baino, ez? Hor dago, ez? Baten aldea, besten aldea, eta gero dago beak ezagutzen duen soroa doktore bat, beste pertsonaia bat azaltzen dana, eta arek esaten dio, anaia hil egin ziguten, tiroka, guardia zibilak. Ez, orduan, Bai, batzuetan agian, ipuñaren edo historioaren hasieran zai egingo litzaiguke agian Oianaren paperean sartzea, baino ez dakite Carmenen agertzen den momentuan Jose, hombre, bi egoerak bi aldeetan gaude, eta ez dakit bi aldeak ere ikuspuntu ezberdinekoak izan daitezke edo, bueno. Hori eta ez dira bi alde bakarrik, gertatzen dena da, guk hau hainbeste bizi dugu, ez nik, adibidez, bizi izan dut, ez, eta bizi dugu, ez, eta gal, guardi zibile, tortura, hau, historiala, beti esaten duguna, norbeak bere baitatik irakurtzen doala, eta ni bere aldiko jakimine nuke hemendi urte batzuta, eta zer den ez dakiena, guk uste baino lehenago gertatzen ari dena Euskal Herriaren historia badirudi, beti esaten guna, jende beste histori baten dagoela, ez? Eta hori da, ez? Hemen irakurtzen dezunen, zuk ezagutu dezu eta hilduen jende baten familikok edo ondorengok ezagutu duzu galek hilduen jendearen oso gertukoa, ezagutu duzu noski torturatu izan dena, ezagutu duzu atxe batek bortxatu duen alaba, ez orduan da nola alako koktel impresionante bada, eta azkenen da, ez baten mina, besten mina, ez dagoela baten mine bestea baino gehiago den, norbeak bere mina bizi du, eta nola lortzen deun hortainako mineik gabe bizitzeko sortea izan dugun horik, nola heldu min hori egunero bizi duten hoien gana, ez? Oso, alde hortatik oso potentea da, esan nahi dut gai oso gogorra da, baino esan dizuan bezala kontakizune eraman dagoen bezala, eta iratik berezkoa duen adirazkortasun hori, eta poesiarako duen indar hori, eta unean uneko hitz erabiltzeko duen gaitasun horrekin oso erreza da irakurtzen, azkar irakurtzen da, eta esate dizut, gaia da oso gogorra, baino bestela novela bezala oso ederra da irakurtzeko. Eta ez dakit, nik hau ere gazte askoren ikuspuntutik, nik gazte asko edo ikusten ditu Jose alako gai honen inguruan ez dutenik bagian ezter entzun nahi, edo ez dutenik ezter hitz egin nahi, eta ez dakitela ez da ere ezter, baina nik uste, ez dakit gaztei ere gomendatuko nieke agian liburu hau azken batean nik uste jakin behar dugun zerbait delako, eta historiaren gertaeraren parte delako noski. Bai, hor badago nolabaiteko eztabaida bat, ez, badakizu oain aspalditik ari da jende bat zuzeneko biktimak izan direnak, institutu eta ez dakik gaztegoen gana, baina institutu eta joanez, eta azalduz realitatea, bai alde batekok, bai bestekok, eta nik ez dut esan nahi oraingo gaztek paso egiten dutenik edo kritikatu nahi, baina egidana da, guri interesatu izan zaigun bezala, zer gertatu zen lehenengo mundu gerra, zer gertatu zen bigarren nondik, ato zertzen gerra zibile, zertzen diktadura. Nik ez dakit gerora igual jendeari sortuko zaio jakimin hori Euskal Herria ere zer izan den, ez bakarrik azkeneko 40 urte hauek edo 60 ez, baita 200 urte ez, oaintxe bertan udaletxen daukagu Amaiurri buruzko zea bat erakusketa potente bat, eta esan egingo dut, astebete eta gehiago 800 dago ikusgai, eta ez dakit eguneko bisitari baten media iritsiko garen, ez dakit
dakit, ez dakit, nik ez dakit, orduan nik hona etortzen ez liburu batzu gomendatzea, eta gaur hau gomendatzen dut. Bai, ez berezia da nik uste, eta iratirekin gu ere irratian bertan hitz egiten egon ginen, eta solasaldi erabat, dotore izan genuen, berari kontatu zigulako, lan hau, moduren bat edo bestera, ez zitzaiola errazta egin idaztea ere, burua uste gutxi ez zitulako izan, eta noski novela bat delako, ez delako bestelako liburu bat bezala, mimo handiagoz edo hartu behar den zerbait delako novela bat ere. Ez dakit Joxe ekarri diguzun esaldirik edo gaur liburu barnetik edo horrela hartuta buruan. Hori bakizu beti egiten dut, ez zait gustatzen ik ematen dian aukera honekin ezin nahi, etorri honea, ez dakit nola esan preparatu gabe edo, eta atera izkiat gauza batzuk lehen aipatu diatez beak nola jokatzen duen maitasuna, maitemina kontu horrekin, eta ezakit kontatzen du adibidez ikasle batek nola esaten dion Oianari momentu baten nik bakean uzten dut zure aitea. Justu horre berak adirazten du nola uzten duen bakean kakotxartean esan da, ez? Osea, ez dakit, eta gero kontatzen du txikitako Oianaren laguna zen Asierrek hiru urtez elkarrekin ibiliak, eta Oianari aita hil ziotenetik era desagertu zen, eta 22 urte bere berririk ez zuen izan, horrek ez du esan nahi Asierrek ez zuenik Oianarekin egon nahi, baizik eta seguru asko Asierren inguruak baldintzatzen zuen Oianarekin egotea. Orduan azaltzen die gauza pilo bat, ez dakit, eta ez bakarrik zehaz mehatz, ez da lehinor pentsatu egoen irakurri bardet eta gal, tortura, ez, azaltzen da novela baten, azaltzen diren bezala, behar duen bezala novela bat izateko, eta novela horregonuna behar baldin badu, bizitzaren zentzu guztik ikutxu barritu, ez dakit, hemen azaltzen da maitasuna eta erromantizismoaren arteko aldaketa, ez dakit, badago esaldi bat, asko maitemindu egiten dira lehenengo, eta gero ezagutzen lanak. Eta, gero anaiak, Oianaren anaiak, lehen ez eta ipatu, bere oso desberdin bizidu egoera bera, alegia Oianari eta berari aita hil diote, baino bien bizipenak oso desberdina dira, ez da, alako baten oso gutxioten dira elkartzen diren baten, alako baten anaiek esaten dio, aita hil digute, baztertu sozialak gara, nork ligatu nahiko du gurekin. Eta honek fikzio ematen du, baina hori ere badago. Eta badago edo zorionez egonda esan beharko nuke, ez? Eta, ez dakit, hola, mila histori dozket aterata, geratu horrekin nioar, alegia, dala, liburu bat Euskal Herrian lehen uste esan dudala bizi izan dugun edo duten mina, baina ez, bizi dugun edo bizi duten minaren kontakizun oso gordina da, baino berriro ere 11. aldiz esan da novela bat egiten dezunen beste era baten irakurtzeko historia ezagutzeko erarik zoragarriena da, literatura gustatzen zaigun ontzat, hau da beste behin esan da ere plazera, ez? Guztiz. Nik ere, oraindik ere hor alde batean dudan liburu bat da, urrena irakurtzeko izango dudan noski, beraz tartetxoa dudanean, eronek ere zine egin dut, eta egin nuen bere garaian irakurriko nuela, beraz gustura badaukat hortxe albo batean, urrena irakurtzeko liburu hau, eta irakurtzen komentatuko dizut zuri ere, Joxe, nola geratzen aizen. Du daik ez. Eta guri lehen esan dek, urtea juntzaiguk, hilabete juntzaiguk, urire gauza bera gertatzen zaiguk, Sarrion handiakin egon ginen lehen, esan genduan, gero geok elkartuko ara teitzin behar du liburuarek ikaragarri dako, ematen dolako, moroa gara behelaino artean arek, eta zer gertatzen da, badijo eguna, badijo hilabete, badijo urtea, eta ez digu ematen, nik gaur adibidez, esango diat, nik beste liburu pare batekin neoen zalantzan honea ekarri, txoratzen hauelako,
baina esan diat, bueno, bestetan nola ezin izaten dudan aipatu urrengo astezkenean izpide izango den liburu itxusi iruditzen zaidalako, eta hau aldiz, orain azkeneko astezkena pasatuta gaur igandeadek, orduan horregatik ekarri diat hau, ala? Orduan, pentsazak abenduako goen gaina Durango zetorrek, egingo diat, 7 liburuko meta txiki bat egingo diat, eta ioarren programan zein esango diat, ez? Ez, esan edean adekonekin gozaba, plazera, koraintxe bertan nire lagun batek ere poema liburu bat ateradik, beste liburu bat bai alabai irakurri beharra zukeat enteratu naizelako ataunen bizi dala irun saria, irun ez, barkatu, iruña ipun saria irabazidon laskautar batek enteratu nauke ataunen bizi dala, eta arekin harremanetan jarriko nauk, eta bueno, guk seituko dio irakurtzen. Baduzu orain, eta Durango datorrela Joxe ikusiko duzu. Egingo duzu pilatxo. Bueno, dagoeneko zerrenda egin da, bai. Bueno, urtea. Eta barkatu, baino, Durango liburu berriak aipaitu ditu, baino beti ere argitaratuta dauden eta aspaldi argitaratuta dauden liburuak aztu gabe. Hombre, horiek ere bereien garrantzitsua. Eta etzekian noiz, baino etzekiat hemendik urte betea 2 o 3 edo nola izango gean, baina noizpait ekarriko den liburu bat, ja esango diat, berriro ere bigarren aldiz txoratzen irakurtzen izelako dek Joxe Azurmendiren espainolak eta euskaldunak liburu dek mundiala dalako. Ez tek novela, baina hitz egingo dia horri buruz ere. Komentatu izan diate, baduela. Mamia. Mamia esker Joxe gaurkoan ere gure gana etortzegatik. Iri. Datorrenean izango gara urteko azkenean. Ondo izan. Berdin, gauza bera. Kontuak ez direnak bilatzen ditugu guk hemen. Baina kantuek zure goiza esnatzeko behar duzun onena ekartzen dizute. Ataun irratian nahikoa da. Ataun irratian albistea.
Egunon dizula, Ataun irratiko entzule, goizteko 11 jo ditu ordulariak eta azken orduko albisteak errepasatuz jarri behar gara Ataun irratian. Alarma eta kezka zabaltzen ari dira azken ordu hauetan izaten ari diren sumisio kimiko saiakera edo ziztada salaketak direla eta Barta Baionako festetan beste 33 emakumeek salatu dute ziztada sentitu izana eta bat ospitalera eraman dute. Festak hasi zirenetik 112 emakumeek salatu dituzte ziztada hauek Lapurdiko hiriburuan 16 lehen egunean, 24 bigarrenean, 39 ostiralean eta 33 gaur gauean bertan. Bart gainera esango dugu Bilabonako tabernak eta txosnagune ere itxi egin dituztela goizeko ordu bat aterdiak aldera, hainbat emakumeek ziztadak sentitu izana salatu eta gero. Gainera, atzo jakintzen ertzantzaz sexu eraso bat ikertzen ari dela Bilabonan eta mugimendu feministak elkarretaratzea deitu duela gaurko arratsaldeko 7:30 festen baitan gertatutako hainbat eraso salatzeko. Bilabonako udalak ere bat egin du protesta honekin, Zierbenan berriz arena ondartza inguruko txosna ere itxi egin dute goizteko 5 aldera, arrazoi berberagatik, ertzaintzak ez du ondorioz salaketa ofizialik jaso. Atzo bai ikerketa ireki egin zuten, Zarautzen 2 adingabek kontzertu batean ziztatu egin zituztela salatu eta gero, eta Azpeitian udalak baieztatu egin du neska bat hartatu egin behar izan dutela ambulategian ziztada jasan duela esan eta gero. Gainontzean berriz da Radio Euskadiko kronika de fin de semana irratsaioari eskainitako elkarrizketa batean Izaskun Landaida emakundeko zuzendariak aitortu duenez Euskal Autonomia Erkidegoko hainbat udalerritan izandako ziztada salaketengatik kezkatuta daude. Dena dela, gertaera horiek zurtziaz eta zorroztasunez aztertu behar direla gaineratu du emakumena askatasunerako muga izan ez daitezen. Horien gainean informatu egin behar dela esan du, baina emakumen askatasuna mugatu dezakeen beldurra zabaldu gabe. Landaidak gogoratu duenez, jaia ez da inoiz eraso baterako aitzakia izango. Ez dagoela justifikaziorik aipatu du eta gizarteari inplikatzeko eskatu dio arazo honekin bukatu ahal izateko. Zentzu horretan gizonetan fokua jartzeko eskatu du, emakumen aurkako indarkeriari amaiera eman diezaiogun. Bueno, los datos lo que evidencian en primer lugar es que tenemos que seguir trabajando. Trabajamos para construir una sociedad igualitaria, libre de violencia contra las mujeres en sus múltiples manifestaciones y también para que los espacios festivos sean espacios en los que mujeres y hombres puedan disfrutar en libertad. Por tanto, bueno, pues es clave que sigamos trabajando desde diferentes ámbitos, teniendo en cuenta, como siempre digo, que la violencia contra las mujeres es la expresión más brutal de la desigualdad existente en nuestra sociedad, en cuya base está la falta de igualdad, y es ahí a donde tenemos que ir. Y por eso precisamente es tan difícil atajar esta violencia contra las mujeres, porque lo que queremos es cambiar esos valores, esas creencias que sustentan esa violencia. Los ayuntamientos llevan muchos años trabajando en este ámbito. Yo diría que en la práctica totalidad de los municipios, en el momento en el que se aborda la organización de las fiestas, pues se tienen en cuenta todo este tipo de cuestiones de prevención de agresiones sexistas, puesta en marcha de protocolos, pero en cualquier caso esta guía pues ha sido muy bienvenida porque al final lo que hace es sistematizar o recoger, bueno, pues esa metodología que se venía aplicando en muchos municipios y bueno, lo que esperamos es que, y estamos viendo que está siendo, bueno, inspiradora, ¿no?, para otros municipios y a su vez está sirviendo también pues para reforzar un trabajo que ya se venía haciendo, ¿no?, en un momento en el que después de 2 años de parón pues retomamos de nuevo las fiestas, ¿no? Y la vuelta a la normalidad no puede suponer el que aceptemos o naturalicemos esas agresiones, ¿no? Por tanto, nos parecía que era un momento clave
bueno, pues difundir esta guía, y en el marco del programa interinstitucional Beldur Barik, en el que, bueno, además del gobierno, a través de Emakunde, están las diputaciones y Eudel, bueno, pues hemos lanzado esta propuesta que creo que está teniendo, bueno, pues una buena respuesta, ¿no? Azken orduan, oraintxe bertan jaso dugun berria da, bi gizonezko atxilotu dituztela, asteburu honetan zizurkilen pertsona bati sexu erasoa eta lapurreta egitea leporatuta, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakitera eman berri duenez, oraintxe bertan. Ertzaintzak ikerketa abian jarri du, jazoeraren nondik norakoak argitu ahal izateko, eta momentuz ez du xehetasun gehiagorik eskaini. Goizteko 11:06 minutu ditugu une honetan bertan ordularian, informazio praktikoari ere egingo diogu begirada. Trafiko zuzendaritzaren eskutik Euskal Errepide sarearen egoera. Beno Euskal Errepide sarera begira aipatzeko ugari dugula esan beharra dugu, asteko eta behin irtera operazioak eta itzulera operazioak bat egin dutela asteburu honetan Euskal Errepidetan, eta ondorioz beraz trafiko handia dagoela. Goizeko 10:04 autoilarak zeuden Irungo eta Zarauzko AP8ko ordainlekuetan, Bilborako noranzkoan eta A-batean zein AP baterako loturan ere bai, Armiñonen Madrilerako noranzkoan. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakitera eman duenez, 500 metro inguruko autoilarak zeuden AP8an Zarauzko ordainlekuan, Bilborako norantzan, Irunen berriz 2 kilometrokoak ziren. Bestalde, esango dugu, ordu berean 3,5 kilometro inguruko autoilarak zeudela Armiñonen, A-batean eta AP-bate errepideen arteko lotunean, Madrilgo noranzkoan. Eusko Jaurlaritzako trafiko zuzendaritzak 600.000 ibilgailuren joan etorriak espero ditu Euskal Autonomia Erkidego osoko errepide sarean. Gipuzkoa eta Lapurdi arteko mugan berriz 177.000 ibilgailu espero dira bi egun hauetan. Atzo emandako datuen arabera, uda hasi zenetik 1.107.000 desplazamendu baino gehiago erregistratu dituzte Biriatuko ordainlekuan, eta pandemia aurreko azken urteko 2019ko datuak gainditu egingo direla uste dute. Azken ordukoari begira berriz errepidei dagokienean aipatu behar dugu, A-bat errepidean Armiñonen 328 kilometroan Madrilgo norantzan oraindik ere autoilarek jarraipena dutela, dagoeneko 6 kilometrokoak direla autoilara horiek, eta beraz arretaz eta pazientziaz gidatzeko dei egiten dute. 2 kilometrotako autopilaketak ere oraindik badira, AP8an 7 kilometroan Irungo bidesari Bilborako norantzan, beraz arreta jartzeko deia puntu honetan bertan ere. Hori etxek ditugu, une honetan bertan arreta puntuak errepidean, baina aipatu behar dugu ere albiste lazgarri bat iritsi zaigula. Motor gidari bat Korteseko bizilaguna zehazki hil egin baita larunbat honetan, Zaragozan izandako trafiko istripu batean Guardia Zibilak jakitera eman duenez. Ez beharra larunbat honetan iluntzeko 8 aldera jazo da, motor batek eta traktore batek talka egin dutelarik Novillasa udalerriko CP002 errepidean, Zaragozan zehazki, eta motor gidaria Nafarroako bizilaguna hil eginda. Goizteko 11:09 minutu ditugu une honetan bertan ordularian, hauetxek dira errepidetik bildutako azken berriak, eguraldiari ere egingo diogu begirada. Euskalmetek babestuta eguraldiaren informazioa. Zer giro espero dugu gaurkorako, Euskalmetetik Maialen Iza, egunon. Egunon, gaur ere aurreko egunen antzera goizean hodeiak nagusituko dira eta arratsaldean garbitzera egingo du. Ipar partean eguna hodei dexenterekin hasi dugu eta han hemenka tantaren bat bota dezake. Baina arratsalderako hodeiak gutxitu egingo dira eta urdingune zabalak agertuko dira. Hala ere, arratsalderaren amaieran berriro ere hodeiak ugaritu daitezke.
Bestalde, temperaturak gora egingo du. Barnealdean, maksimoak 28-30 gradu bilduko dira, eta kostaldean 25-27 graduren bueltan geldituko dira. Hau da, gaur epeltzera egingo du, eta arratsaldean guztiz garbituko ez badu ere, leku gehienetan giroa eguzkitsua izango da. Eskerrik asko Maialen, kontatu beharreko guztiak kontatuta, gure aldetik besterik ez entzule. Informazio gehiago eskuragarri izango duzue unioro, hementxe bertan, noski eguerdiko 12etan itzuliko bainaiz, azken orduko berri guztiekin. Bueno, ez da ziero argi kontua, baina badirudi garai hartan kasetarita ikasten ari zian lagun batzuk base dela Bergaran, eta ez dakit egisa da bai kulturalki eta sozialki oso urte mugiduak edo izan zirela, ez? Mugiduak izan ziren, jende asko, gauza asko sortu ziren garai hartan, eta hauen artean irratiak ere bai, ez? Eta gazte hauek Bergaran behintzat zeuken inkietude hori ere, esan beraien irratia eukitzia kasetaritza ikasten ari ziala. Eta garai hartan justo berriko sindikatu batek beraien lokala utzi zoten, bertan aurrera eruateko irratizia. Venga bikote, placer bat izan da, eta animo segi holan interesgarri xa data itzen dozuen lan hori. Mi esker, Andoni. Urrengor arte. Onde izan. Jada entzun gai duzu Ostiraltxo saioaren azken atala. Sartu ataunirratia.eus atarian eta nahi bezala plataforman eskuragarri izango dituzu zuk nahi dituzun audio guztiak. Ataunirratia, zuk nahi duzun moduan. Got you out here, dehydrated, so damn thirsty and frustrated. Oh, I can't help you, but hope you make it. Oh, checking on me, my location. What did you like to know? What did you like to know? Ooh, sharing my bed tonight. Well, baby, that don't concern you. That feeling for you, the tables have turned around. I'll tell you who's laughing now. Now you're down, as soon as I'm up. Oh, you wanna talk, boy, now you want love. Since you left, feels so right. Oh, no, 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 never back in my life. Oh my God, 6 missed calls, and I don't even miss you at all. You hit me with a hope you're well. I know like a reply is hello, hello. I know like a reply is hello, hello. Waistline, day night, got me feeling so alive. You could tell another
my life. Oh my God, 6 missed calls, and I don't even miss you at all. You hit me with a hope you will. I know like a reply is hello, hello. Mabel eta bere LOL izenekoa hauxe goizteko 11 eta laurden ditugun honetan Ataun irratian entzuten ari zaren kantu puxka, entzule merezi zuen honek ere gurean tartetxo bat, eta noski, bi aldiz pentsatu gabe, hementxe egin diogu. Oetik oraindik jaiki ez baldin bazara, orain da garaia. Igo zure irratiari volumena eta egin dantza nahikoa dan. Bueno, bai jarrai dezagun aurrera, ze honek ere bete-betean merezi du, Sexteni dator delau izeneko kantuan, eta berela emango diot paso beste tartetxo bati, izan ere, bueno, Joxe gurean ezin izan dugu izan tamalez, basteburu honetan, hemendik besarka da handi bat bidaltzen diegu, eskerrak ere baino, oski demoraldi honetan, gure bide lagun puxka izateagatik oso gustora egon gara, eta, bueno, datorrenean ere, laster batean bere berri gehiago izango dugu, batek daki. Eta, bueno, beste kolaboratzaile bat ere agurtu behar dugu, gurean ezin izango dugulako izan, asteburu honetan ere, gaurko egun honetan ere, Joseba Ortigosa izan ere, kirol kontuen inguruan hitz egiten izan dugu bera gurean, hementxe hilabetez behin, eta noski, ze gustora hartu dugun bere bisita, bueno, hilabetez behin ez, bi astez behin markatu. Eta noski, bera ere agurtu behar dugu, tamalez ezin izan dugu, berarekin bat egin gaurko egunean, eta noski, berak ere ikasteko asko ekarri digu, batez ere, niri, esan behar dut, ze kirol kontuetan sumatu da ez da, desastre hutsa naizela, bueno, datorren ikasturtean edo aurrera begira ere batek daki, izango dugu elkarren berri gehiago nonbait behintzat. Bere tarte bat berreskuratuko dugu laster batean, emakumen kirolen inguruko berriak ekarri baitzizkigun Josebak bere tarte horietako batean, eta guk horixe hartu dugu gaurkoan berreskuratzeko tarte bezala. Esan moduan, Sexteni dator ordea oraina bere aurretik delau izeneko kantuan. Hacer el perro el domingo, el por qué no te callas, gritar chipirón y saltar por la valla, volver a esperar porque va a amanecer, volver a gritar la volea al 116, descubrir a Nirvana, llorar en la cama, besarte en la lluvia, irnos por las ramas y hacer el gesto ese guapo Ronaldinho, decir joder, pues vaya flow que tiene el niño. Y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y me he quedado helado, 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 y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y helado, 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 y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y me he quedado helado, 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 y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y helado, helado, helado. Quiero formar un equipo que salga campeón, perder, insultar al del pito y pedirle perdón, luego salir hacia un garito y bailar con el del pito, el sarri, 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 pero el mundo está de lado, más salado que un bacalao, porque a vida velayao, me he quedado sin colacao, pues esta vida se ha acabado, llevo 2 años cerrado, y ahora bailo sarri, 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 cerrado, y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y me he quedado helado, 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 y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y helado, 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 y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y me he quedado helado, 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 y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y helado, helado, helado. Cuando todo sea pasado, pasado, me dirás que si despiertas aquí a mi lado, te diré que contigo voy a la guerra, aunque el mundo esté de lado. Cuando todo sea pasado, pasado, me dirás, pero aún nada se haya curado, gritarás, hemos salido a ver qué pasa, una vez más nos vamos a drogar. Cuando todo sea pasado, pasado, me dirás que si despiertas aquí a mi lado, te diré que contigo voy a la guerra, aunque el mundo esté de lado. Cuando todo sea pasado, pasado, me dirás, pero aún nada se haya curado, gritarás, hemos salido a ver qué pasa, una vez más nos vamos a drogar, nos vamos a drogar, nos vamos a drogar, nos vamos a drogar, y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y me he quedado helado, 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 y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y helado, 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 y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y me he quedado helado, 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 y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y helado, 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 y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado.
Top Bost. Zahara eta Alisten arteko elkarlanak 5 postu gora eman eta Top Bostean sartzea lortu du. Bost. Berlin U5. Amaia eta Aitanaren arteko elkarlanak berriz 2 postu bera egin ditu. Top Lau. La canción que no quiero cantarte. Top Iru. Dupla bikoa berriz gorako bidean da bete-betean. Iru. Kontraesanak. Shakira eta Rauw Alejandroren elkarlanak berriz gailurra utzi behar izan du. Bi. Te felicito. Aste honetan zerrendako lehenengoan eta aste honetan zerrendako lehendabiziko postuan geratzea lortu dutenak bulego taldekoak izan dira. Zerrendan 2 postu gora eman eta lehenengoan dute Suzko Erroberak. Top ATI. Benetan gogoko dituzun kantuak zerrenda bakar batean. Amaya me ha dicho que un día estuvo bastante perdida. Le he dicho eso nunca se pasa. Me ha pasado su single por WhatsApp. Hoy Paula me ha dicho que un día también se siente incomprendida. Después hemos estado de guasa, bailando tuerca en la terraza. Y es que parece mentira que a todos nos cueste la vida, pero de repente hay un día que gritas ¡joder, qué alegría! Hemos amanecido contentas y ya nos da igual lo que piensas. Vamos a subir el volumen y ya no nos veis hasta el lunes antes de almorzar. Una niña fue a lavar, pero no pudo lavar porque tenía que bailar. Así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba que yo la vi. Y luego Adri me dijo que para el twerk la clave, según ella, era poner las manos así, entonces cadera a cadera y con un poquito de, como con sacando un poquito el culo, ¿no? ¡Hala! Es verdad, ¿eh? ¡Qué fuerte! La espaldita recta. Nos hemos tomado unos vinos, le he dicho que cuánto la admiro y al terminar he comprendido que es todo tan relativo. Hemos amanecido contentas y ya nos da igual lo que piensas. Vamos a subir el volumen y ya no nos veis hasta el martes antes de almorzar. Una niña fue a lavar, pero no pudo lavar porque tenía que bailar. Así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba que yo la vi. Así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba que yo la vi. Ni lavar, ni planchar, ni barrer, ni guisar, ni fregar, ni coser, ni bordar, ni tender. Ni lavar, ni planchar, ni barrer, ni guisar, ni fregar, ni coser, ni bordar, ni tender. Ni lavar. Estamos contemplando el mundo, volando desde una avioneta. Las cosas se ven tan pequeñas, si te hablo del ya ni te acuerdas. A veces observo mi vida y aún no sé si es drama o comedia. La niña hoy no puede lavar porque es que tiene que bailar. Así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba que yo la vi. Así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba que yo la vi. Así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba que yo la vi. Así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba que yo la vi. Kafe huts bat edo ebakia. Guk ordu batera arte, Ataun irratian nahikoa da.
Joarra Izpuruak zuk nahi duzun bezala esnatuko zaitu. Aldapa honetan, korrika igo. Eta zergatik txirrindu hartu eta bera jaitsi ez. Eta alboko pilotaleku honetan partida bat jokatzen badugu, baiet Neronek irabazi. Futbol zelai batean ere, egundoko gola sartuko nuke. Eta saskibaloi kantxa batean, egundoko saskiratzea. Kirol kontuak nahikoa dan, Joseba Ortigosarekin. Bueno, entzuleok eta guazten behin iganderi guazten kirol kontuak ere gehitzera gurean, ze esan behar dugu gustora aritzen garela lako kontu ez hitz egiten guren ere tartean ematen diegulako errepasoa. Duela 15 egun egin genien errepasotxo hori eta gaur ere badugu aukera hori, hemen errepaso hori behar den bezala egin alizateko. Gurekin dugulako Joseba Ortigosa aste honetan ere. Egunon, Joseba? Kaixo, egunon. Egunon, zer moduz? Oso ongi. Ondo. Gustora. Bueno. Jaurrian sartu da gaude, kirol kontuak ere, badoaz poliki aipatzen ere aste honetan denetarik entzun dugu, Joseba. Bai, aste honetan, kirol asko, etaz, berri asko entzun ditugu, eta nik kontatuko dizkizuet. Zoragarri, aste honetan entzun ditugunak, hori albistegietan denetarik ikusten dugu, eta denetarik horien artean zuk bildu dituzu garrantzitsuenak edo entzutetsuenak. Bai, asteko aste honetan Champions Leagueko partiduak izan dira. Bai. Hirugarren jornada izan da, eta lehenengo partidua Jubek 0-1 irabazi zuen. Turineko Jubek, Zeniti, San Petersburgoko Zenit. Bigarren partidua Manchester Unitedek Atalantari 3-2 irabazi zion. Atalantak bi huts irabazten ari zen, baina United altxatu egin zen, eta
Ba, adibidez, Cristiano Ronaldok sartu zuen gola, 3. gola, beti bezala. Beti gertatzen da, berak. Bai, beti. Championsean beti, Cristiano. Bueno. Bai, 3. partidua, Sevillak 0-0 empatatu zuen, Lilleren aurka. Bai. Frantses taldea. Gero, Bayerrek Portugalen Benfica baitu zuen, 0-4, bai. 4-4. Guzti zapaldu zituzten, beti bezala, bai. Azkeneko urteetan Bayerrek horrela. Gero, Villarrealek 1-4 irabazi zuen, bai. Young Boys taldeari, Bernan. Eta, bueno, Bartzelonak 1-0 irabazi zuen, Bartzelonan, Dinamo, bueno, Kiefeko Dinamori, ba, sentsazioak rekuperatu nahian, baina... Baina ez din. Ez, aurten ez. Bueno. Arazo ekonomiko asko dituzte, eta ezin da konpondu denboraldi batean. Claro. Eta gutxinaka, ba... Hori da. Beste ekipo talde berri bat sortzen ari dira edo eraikitzen. Vale. Gero, Atletico galdu zuen, Liverpoolen aurka. Begira. Partido oso interesgarri bat izan zen. Lehenengo Liverpool 0-2 irabazten hasi zen. Gero Atleticok enpatatu. Eta azkenean, Antoine Griezmanni txartel gorria ateraz dioten, eta azkenean 3. sartu zuen Liverpoolek. Pentsa, eta hori pentsa Atletico Madrid normalean ibiltzen dela, nahiko ondo, Bai, baina Liverpool da, eta aurrean 3 zezen ditu. Ja. Bai, eta hori. Gero, Milaneko Interrek 3-1 irabazi zuen. Bai. Sheriff aurka, Sheriff talde revelazioa bezala da, aurten. Bere klasifikazioan, bere lehenengoa zijoala. Oraindik uste dut baietz, Madrilekin doala eta bar. Eta lehenengo urtea Championsean, eta lehenengoak dazte, sorpresa ematen. Ba ez dago gaizki hori, Gainera, presupuesto oso txikiarekin, eta hortan daude. Guztia ematen. Bai, jode. Bai, gero, beste partidu bat, Ajaxek 4-0 irabazi zion Dortmundi, Borussia Dortmundi, eta pixka bat sorpresa izan zen, zeren eta Dortmundean Erling Braut Haaland jokalaria dago, eta esaten da jokalari honek epoka bat markatu behar duela edo futbolean, oso ona dela, eta bai. Gero, beste partidu bat, Portok irabazi zion Milani, Batuch, Oporton, baita ere Salzburgoko ekipoak Wolfsburgori 3-1 irabazi zion. Esaten zuten Burgo partidua zela, Wolfsburgo, bai. Bai, gero Real Madridek 5-0 irabazi zion Sartaki. Sartak ekipo oso erraza da irabazteko. Jode. Ukrainiarrak dira. Eta ez dira oso klase mundialekoa. Gero Manchester Cityk 5-0 baita ere Brujasi irabazi zion. Begira. Bai, Ingalaterran. Eta azkeneko partidua Portugaleko Sporting 4-1 baitu zuen Besiktas. Bueno. Besiktas Turkiako ekipo bat da, eta hori, nahiko erraz, defentsan arazo handiak dituzte Besiktasekoek, eta erraz irabazi zuten.
Ez dakit, Gero, Realak eta Atletikek ere ez dakit, partiduren bat edo aste honetan ez dakit, bueno, Atletikek Realak bai. Realak irabazi zuen, baina hori Europa Leaguean. Vale. Beste kompetizio batean. Batutx irabazi zuen. Alexander Isaken golaren esker irabazi zuen. Bueno. Eta nahiko ondo. Gutxinaka badoaz. Bai. Ez da errazta ez dira esan behar da, hombre, lan asko egin behar da, eta bueno, okerrez banago ere izan dute hor baten balde seinatuta, bueno, bat edo bi edo izan direla, uste dut okerrez banago. Bai, eta hori, gainera kompetizio horretan gutxitan izan direla. Claro, bai, azkenean. Hori, ez denok oso ekipo ona bestea, baina behintzat irabaztea. Claro. Bai, meritua da. Bai, animoak gorantz doazte, eta bai, gainera ligan, uste dut lehenengoa dijoala, Madrilekin eta barren patatuta, nahiko ondo. Bueno, zoragarri. Bai, kutxinara. Bai, hori da. Ea gero azkenean. Bai. Bai. Bueno, beste kirola bat buruz hitz egitea, nahiko nuke orain. Pilotari buruz. Pilota, zoragarri. Bai, orain lauterdiko txapelketa dago, jokatzen ari da. Eta atzo ustet Urruti Lasoren aurka jolastu zuten, Zaian. Bai. Eta astelenean, bihar, Tolosan, Altuna Bengoetxea. Bai, final laurdeneko ligeiako azken partidua da. Eta irabazten duenak final erdietara pasako da. Ufa. Bai, partido oso politak. Eta baita aipatzeko Ezkurdiak beste gunean Urrutiko Txeari irabazi zion. Eta final erdietara pasa egin da, Arbizorra. Eta Etxeberria Altunari baitu zion. Eta final erdietan baita ere, Peio Etxeberria. Begira. Eta hori, urrengo astean final erdiak direla, esan behar da, eta ikusiko dugu. Bai. Altuna ez da oso gustora geratuko, Bengoetxearekin ez bada garai ateratzen, ez da oso gustora geratuko gura. Bai, gainera Bengoetxea zaharra, baina beti burrukan. Bai. Oso ona. Ni ezagutzen dut batzuetan berarekin egoteaz. Begira. Bai. Eta hori, beste kirol bati buruz, NBA, saskibaloiari buruz. Hau berri mundiala izan da, atzo zeren egun izan da. Hori da, bai. Europako konferentzia bat egin nahi dute. Dakizun bezala, ez dakizun da ez, NBA-ak ditu mendebaldeko eta ekialdeko konferentziak estatu batuetan, eta irabazten duenak lehenengo ligia eta gero playoffak, dago mendebaldeko konferentziako irabazle bat eta ekialdeko bat. Eta gero biak elkartzen dira eta final bat osatzen dute, eta final irabazten duenak NBA irabazten du. Eta orain ustet Europak konferentzia berri bat egin nahi dutela. Eta hemen dagoen Euroliga, adibidez futbolean bezala Champions bezala dela, Euroligarekin bukatu nahi dute eta konferentzia hau sartu. Eta hori, hortan hizketan daude NBA eta FIBakoek. FIBa saskibaloi federazioa da. Eta hori, mundiala da, berri hau, eta ikusiko dugu. Bai, aizu, hombre, ez da, nik uste dut positiboki hartzeko berria dela. Aizu. Bai. Gainera, partidu horiek ikustea. Claro. Bai, orain ikusteko gaueko 3 ikusi behar dira. Orduan, hemen Europan hobeago. Gainera, diru gehiago ekarriko du. Claro, hori da. Bai. Eta hori, baita ere, lehen ez dut aipatu, baina futbolari buruz, beste unean
urrezko baloiari buruz, baloiaren nominazioak egin zituzten, aurtengo nominazioak. Eta nesken urrezko baloiaren nominazioetatik 4 espainiarrak izan dira, aipatzeko. Urten Bartzelonak tripletea lortu izan du, Champions Liga eta Kopa, eta Bartzelonako 4 jokalari izan dira nominatuak. Jennifer Hermoso, Alexia Putellas, Irene Paredes eta Sandra Paños Atezaina. Laurak nominatuak izan dira eta ikusiko dugu zer moduz dabiltzan. Bai. Joder. Bada, Horrek asko lagunduko du nik uste futbolari, nesken futbolari Espainia aldean, eta gutxinaka lortzen ari dira hori. Eta mutien urrezko baloiaren nominazioak, beti bezala Messi. Hombre, nola ez. Jazen badauzka, eske galdetzen hasita ere. 6. Entxaia. Bai. Joder. Eta hori, 7. lortu nahiko luke, eta favoritoa da, lortzeko. Gero baita ere, adibidez, Benzema dago, Karim Benzema. Bai. Hori pixka bat Florentino Perezen nahia da. Claro. Hortan kolokatzen duen. Bai, beti bezala. Joder. Eta gero, bai, badaude beste batzuk, adibidez Azpilikuetan Aparra dela. Bai. Cesar Azpilikueta, Chelseako kapitaina. 33 urte dituela eta aurten nominatua joan dela. Eta gero, beste favorito batzuk, horrela esateko, N'Golo Kante, frantsesa, aurten Chelsea jokatu izan da, eta Jorginho, italiar bat. Hori, Italiarekin txapelduna izan da Eurokopan, eta baita ere Chelsearekin Championsean. Eta hori, hau zen pixka bat urrezko baloiaren nominazioen gauza, eta orain gaur, lehenik beste bi berri nahiko txarrak, esaterako, oso txarrak. Hombre, beti atseginak ere ematen ezin daritu, badirelako bagartzen diren gauzak ere, denetik kontatu behar. Gainera hauek, duela 2 aste, Los Infiernosen Pirinioetan errenteriako emakume bat hil zen, 200 metrotatik eroriz. Ibon de Pondieiosetik igotzen ari zen, eta harri bat askatu egizitzaion, eta 200 metro azpira. Pentsa. Norbaitek ikusi zuen beste menditik batetik, Karmonegrotik, eta abisatu zuen, baina ja... Ze ari zen, eskalatzen ari zen? Mendira igotzen, baina trepada bat dago, trepada txiki bat, eta orduan erristatu zitzaion, atera zitzaion harri bat, eta erori zen. 200 metro badira. Eta hori, eta azkenekoa, beste gunean, asteartean, ostet, Altsasun, txerrindulari bat harrapatu zuten, kamioi batekin, eta zainketa intensiboko unitatean dago. Uste establea dagoela, baina ez dakit oso ondo. Eta hori zen, horiek ziren berri txarrak. Edo badakizu, Jose da? Ez, badakit non izan zen, eta puntu txar bat da. Ez dela oso ondo ikusten, eta bidere gurutze txar bat. Poligono batean, ez dakit. Gainera nik ezagutzen nuen txerrindularia, eta ea zer gertatzen den. Honik baldin badago, edo, beren neurrean, ea, poliki honik jartzen den bintzat. Eta hori, gaurko gaiari buruz, orain
hitz egingo dugu. Primeran. Nahi badezu. Bai, noski. Ongi. Ez da oso berri ona, ez da? Ba, gauza hauek pasatzen dira beti eta oso gaizki daude. Osasuna B-ko jokalari batek, neska batek, Osasuna B femeninoko jokalari batek, irain matxista jaso zituen eta salatu egin du beste eguneko partiduan. Bai, mezu matxistak, adibidez bortxatuko zaitu, zure ekipo guztia bortxatuko dugu, horrelako mezuak, hori eta neska honek salatu zuen. Gainera neska hau 17 urteko neska bat da, naparra eta ez du merezi. Bueno, inork ez du merezi, baina 17 urteko neska batek prestatua ez dago. Ez, inork ez dago. Hori zuk esan duzuna, hasteko eta bain hori etzaio inorri esaten, eta bi adingabe daten pertsona bati ari zara hori esaten. Bai, hori. Eta nik uste asko sufritu duela eta hau aldatu behar dela, behin gozia, lege bat jarri behar dela, ez hori gertatzen bada, hori salatzeko, baina ez salatu daiteke, baina ez da ezer gertatzen, ez da... Bai. Eta hori, egia da, emakumeen kirolean nik uste, azken urteetan edo, azertxo bait obera egin dela, eta nik uste oraindik ere beti dago hobetzeko zerbait, esan da, hori kasu hau alde batetik, eta beste 10.000 kasu daude, noski baietz oraindik ere, eta asko entzungo ez ditugunak, tamalez. Eta entzun behar, ez genituzke entzun behar. Gertatuko ez liratekelako. Hori, esaten duzuna. Gainera, baita ere badaude diferentzia handiak soldaten artean, nesken eta mutien artean, ez bakarrik futbolean, baina nik aipatuko du futbolean, adibidez, honen kasuan bezala. Eta hori, hau ezin da gertatu, eta nik uste hau jendeari erakusteko edukaziotik eta txikitatik erakutsi behar dela. Bai, hori da. Bai, egia da bere garaian ere komunikabideoi bota zitzaigula puntu batean erruaz kasuren batean edo bestean, eta nik ez dut esaten arrazoirik ez zutela, errua bota zuten, haiek askotan komunikabideok ere zehazten zuten gutxiesten genituela emakume kirolariak zirenak, baizik eta albistetan edo idazten genituelako emakumezko partida batean edo horrela, eta gizonezkoetan esan ohi dugu gizonezkoen futbol partida batean, ez dugu alakorik esaten. Emakumezkoetan aldiz bai, jada gaur egun ez da alakorik aipatzen, baina oraindik ere gertatzen dira. Bai, hori esandakoa. Eta hau berriro ez gertatzeko, neska honek salatu egin du, eta ea ondorioak egoten diren, iraintzaile gan. Claro, bai, ikustiko da. Eta hori zen guztia. Zoragarri. Eman dio gorre pasatxoa, Joseba, ez, tegia da nik uste. Futbolak aste honet, azken bi aste hauetan nik uste presentzia handia izan duela. Eta oraindik ere, izaten jarretuko du. Orain azken batean jada hasi dira poliki ere berriro, futbol kontuak eta horiek gehiagora aipatzen. Nik uste partiduak eta ere osotasunera gero eta gehiago itzultzen doazelako nagusiki, futbol zelaira sartzeko aukera badelako. Eta oraindik ere nik uste izango dugula zer aipatu hemendik aurrera halako kontuetan. Bai, nik uste du baietz. Noski baietz. Zoragarri Joseba, mila esker gurekin bat egin eta kirol kontu ez hitz egin izanagatik. Oso ongi. Bueno. Aste hona izan. Bai, berdin. Agur. Agur. To the heart, I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath the stars.
Utzi zure zereginak alde batera. Orain goiza ondo esnatu eta dibertitzeko garaia da. Entzun, dantzatu eta jolastu gurekin. Joarra izpurua eta nahikoa da. Club con el combo, rápido, largo y lejos. Se pintaba los labios y la copa como espejo. Se acercó poco a poco y yo queriendo que me baile. Luego me dijo, vamos que te enseño buenos aires. Y nos fuimos en una, empezamos a la 1. Y con la nota rápido nos dieron las 3. Perreamos toda la noche y nos dormimos a las 10. Ando rezando la Dios para repetirlo otra vez. Y nos fuimos en una, empezamos a la 1. Y con la nota rápido nos dieron las 3. Perramos toda la noche y nos dormimos a las 10. Ando rezando la Dios para repetirlo otra vez. Dime, beba, fecha y ahorita paso a buscar. Yo le llego donde los demás, tú sabes que no le llegan. Ruido de botellas de champán, de las copas al brindar, pero solo escucho como late mi corazón cuando ve ese cuerpo escaparate. El traje combina con la Mercedes Granate. No hay otro por más que ellos traten. Quédate, que la noche sin ti duele. Tengo en la mente la pose y todos los gemidos. Que ya no quiero nada que no sea contigo. Quédate, que la noche sin ti duele. Tengo en la mente la pose y todo lo que hicimos. Que ya no quiero nada que no sea contigo. Dale guacha, suelta. Vente pa' Canarias sin el equipaje, sin viaje de vuelta. Por la isla te va a dar una vuelta. Bebé, solo avisa. El sábado teteo, el domingo misa. Estoy a ver si me garantiza que te me pegas como quien graba con B-Side. Salir a las amigas del party y ella se quedó mirándonos a los ojos, no al reloj. Y nos fuimos en Uber al apartamento en privado. Me pedía que le diera un concierto. Le dije que por menos de un beso no canto. Y nos fuimos en una, empezamos a la 1. Y con la nota rápido nos dieron las 3. Perreamos toda la noche y nos dormimos a las 10. Ando rezando la Dios para repetirlo otra vez. Quédate, que la noche sin ti duele. Tengo en la mente la pose y todos los gemidos. Que ya no quiero nada que no sea contigo. Quédate, que la noche sin ti duele. Tengo en la mente la pose y todo lo que hicimos. Que ya no quiero nada que no sea contigo. Que voy con el visa, yeah, yeah, yeah. LPS, you know. Top ATI. Top Bost. Zahara eta Alisten arteko elkarlanak bost postu gora eman eta top bostean sartzea lortu du. Bost. Berlin U-Bost. Como si el mundo no se fuera. Quieres ser mi amigo, Amaia eta Aitanaren arteko elkarlanak berriz bi postu bera egin ditu. Top Lau. La canción que no quiero cantarte. Top Iru. Dupla bikoa berriz gorako bidean da bete-betean. Iru. Kontraesanak. Shakira eta Rauw Alejandroren elkarlanak berriz gailurra utzi behar izan du. Bi. Te felicito. Aste honetan zerrendako lehenengoan eta aste honetan zerrendako lehendabiziko postuan geratzea lortu dutenak bulego taldekoak izan dira. Zerrendan bi postu gora eman eta lehenengoan dute Suzko Erroberak. Top ATI. Benetan gogoko dituzun kantuak zerrenda bakar batean.
Bai, bueno, kontu da gu grabatzen egon ginela, iraien, abesti batzuk, estudion, pare bat astelen hau kontura ginen Galerna izeneko talde bat atea zala Bizkaian. Argitaratu zitula guaino bi astelen hau kantak, eta esan genuen, beraz aldatzea erabaki genuen. Bueno, nik txikitatio bateria bakarrik ikasi nuen musika eskolan, eta bueno, horrekin zitzet. Bai, ni berez trikitilarien naiz, eta musika eskolan ala ibili nintzen urte genetan, gero bai pare bat urte gitarra ninitula, baina handik aurrea, proiektu bat eukien un baita ni triki jotzen nuna, baina azken urtetan gehien bat gitarra eman dio abestik sortzen, eta bueno, triki gehiago jaigiroako, Eta ni lehen hau ikasi berez gitarra inon, baina oain bajoa jotzen dut talden, hoi falta zalako eta orduan bajoa ikasten nahi naiz, jotzen duen bitarten. Jada entzun gai duzu Ostiraltxo saioaren azken atala. Sartu ataunirratia.eu satarian eta nahi bezala plataforman eskuragarri izango dituzu zuk nahi dituzun audio guztiak. Ataunirratia, zuk nahi duzun moduan. Barre egin nahi baduzu, guk dakigu zein den horretarako formula bakarra. Goizeko 10:00 hasita, Joarra Izpuruarekin nahikoa da. Ataunirratian, albistea. Eguerdi ondizula, Ataun irratiko entzule zaren hori, gaurkoan ere bai, eguerdiko 12 jo ditu ordulariak eta azken orduko albistei errepaso egin behar diegu Ataun irratian. Joarra Izpurua naiz, eguerdion. Jaiotzetiko biriketako gaixotasun arazoa zuen Unax Kañibano Leioako gaztea hil eginda larumat honetan 18 urte zituela. Birika artresia hain zuzen ere motako kardiopatia konplexua izeneko gaixotasun larria zuen gazteak eta horri lotutako beste 5 gaitz ere bai 2 eguneko jaio berria baino etzenean atzeman egin zizkiotenak. Orduan, hil edo bizikoa ebakuntza egin zioten Unaxi, baina arrakastatsua izan zen. Dena dela, bere lehen urte eta erdia ospitaleratuta eman zuen. Hasieran 3 urteko bizi itxaropena eman zioten, baina azkenean hainbat urtez borroka egin eta gero 5 honen ebakuntza egiteko proposatu zieten gurasoei. 150.000 euroko ebakuntza zen eta horri heldu ahal izateko dirubilketa abiatu zuten familiak eta baita lagunek ere. Orduan ezaguna egin ziren aurra eta bere borroka ere bai eta behin beharra zuten diru nahikoa bilduta bere bizi kalitatea hobetzeko ebakuntza egin zioten Ameriketako Estatu Batuetan. Traveling Brothers musika taldeak doluminak agertu dizkio familiari gertutik sentitu baitute eriotza. Izan ere, Eneko taldearen basu jotzaiaren semea da Unax eta noski ondatuta gaude minagatik eta tristuragatik. Pertsona bikaina zen edonon maite zuten. Jaio zenetik borrokan aritu zen eta borroka horri esker 18 urte zoragarriz disfrutatu ahal izan dugu. Halaxen idatzi dute Facebooken. Albiste lazgarri batetik, erabat ez da aldatuko dugu
aurpegia, izan ere 75 urte bete dira gaur bertan igande honetan Ernio puntan dagoen gurutzea inauguratu zenetik. Ernio mendia Gipuzkoako tontorrik esanguratsuenetako bat da, baita Euskal Herriko mendizalentzak erreferenteetako bat ere. Milaka pertsonak gonetan gora egiten dute urtero, tontorretik dagoen panoramika ikusgarria baita. Ernio zaleak kulturelkarteak ere San Inazio egun hau ospatu nahi du, erromeria eta amaiketako batekin. Elkarteak berak 25 urte beteko ditu aurten, eta egun horretan ibilbidea agurtu eta elkartea desegingo dute. 8 herrietako hainbat lagunek sortu zuten elkartea 97an, eta orain belaunaldi berrien bultzadaren faltan bertan bera utziko dute Mikel Maiza elkarteko kideak azaldu duenez. Eguerdiko 12 eta 4 minutu ditugu unionetan bertan ordularian, informazio praktikoari egingo diogu jarraian begirada. Trafiko zuzendaritzaren eskutik Euskal Errepide sarearen egoera. Beno, Euskal Errepide sarera begirada egiten hasita, aipatzeko puntu ugari ditugula esan beharra dugu, hasteko eta behin adibiltzeko 3 kilometrotako autopilaketak ditugulako unionetan, AP8 errepidean 7 kilometrotik aurrera Irungo bidesarian Bilborako norantzan une honetan. Puntu honetan noski beraz arreta jartzeko deia egiten ari da trafiko zuzendaritza, pazientziaz gidatzeko deia bideratzen zehazki. Gainontzen ere esango dugu, oraindik ere 6 kilometro inguruko autopilaketak ditugula, Abat errepidean 328 kilometroan Arminonen Madrilgo norantzan. Eta puntu honetan ere beraz, arreta jartzeko deia trafiko zuzendaritzaren aldetik. Euskalmetek babestuta eguraldiaren informazioa. Eguraldi kontuei ere begirada egingo diegu noski, ikusteko gaurkoak zer nolako itxura dakarkigun, eta horretarako Euskalmetera egingo dugu salto. Euskalmetetik Maialen Izak utzi baitigu gaur arratsalderako iragarpena. Ipar partean eguna hodei dexenterekin hasi dugu, eta han hemenka tantaren bat bota dezake. Baina arratsalderako hodeiak gutxitu egingo dira eta urdingune zabalak agertuko dira. Hala ere, arratsalderen amaieran berrirore hodeiak ugaritu daitezke. Bestalde, temperaturak gora egingo du. Barnealdean, maksimoak 28-30 gradura bilduko dira, eta kostaldean 25-27 graduren bueltan geldituko dira. Hau da, gaur epeltzera egingo du, eta arratsaldean guztiz garpituko ez du ere, leku gehienetan giroa eguzkitsua izango da. Horixe beraz, gaur arratsalderako zehazki datozen orduetarako espero duguna. Gainontzen esango dugu azken orduko albisterik ere jaso dugula, oraintxu motor gidari bat esan dizuegu hil dela, Korteseko bizilaguna hil eginda larunbat honetan, Zaragozan izandako trafiko istripu batean, Guardia Zibilak jakitera eman duen ez zehazki, ez beharra larun bat honetan iluntzeko 8 aldera jazo da motor batek eta traktore batek talka egin baitute Nobila udalerriko CP002 errepidean Zaragozan zehazki, eta motor gidaria Nafarroako bizilaguna hil eginda lekuan bertan. Horixen esan moduan, azken orduan bertan bada jaso dugun albistea, hau etxek kontatzeko genituen guztiak gure aldetik besterik ez entzule. Informazio gehiago izango duzuen oski irailean itzuliko gara, hauxe izan da Taun Irratiko denboraldiko azken albistegia, udako oporraldiak hartuko dituzte albistegi zerbitzuek ere, eta esan moduan irailean izango duzue honen berri gehiago.
Oraingoan egin de trampatxo bat, ze kantu hau eta disko hau argitaratu zen urtarriaren 31 arratsaldean jarri zuten plataforma digitaletan Broken Brothers Brass Band Iruñakoak eta egiten due, esan, hola, asko simplifikatuz, esan dezakegu egin dutela New Orleanseko musika, gurera ekarrita eta euskaraz edo instrumentala eta garrantzi handia ematen diote kalean jotzeari eta komunitateari. Eta hauek pixkat errebindikatzen dute New Orleanseko Second Line gisako desfileak, ez? Ez dakit, behar bada entzulek agian ezagutuko dute, badago telesail bat Treme izenekoa. Eta Broken Brothers Brass Bandek. Ja, ez izenare. Brass Band, oiek denek daukate orduan, Broken Brothers esango dugu. Jada entzungai duzu, Ostiraltxo saioaren azken atala. Sartu ataunirratia.eu satarian eta nahi bezala plataforman eskuragarri izango dituzu zuk nahi dituzun audio guztiak. Ataunirratia, zuk nahi duzun moduan. Sentitu herriak behar gaitu
gainontzeko irratietan entzungo ez duzuna, guk kontatuko dizugu. Espero ez duzun guztia, goizeko 10:00 ordu batera arte, nahikoa dan. In World War II, he was such a noble dude. I can't even finish school. Missed my mom and left too soon. His dad was a fireman who fought fire so violent. I think I bored my therapist while playing him my violin. Oh my God, that's so insane. Oh my God, that's such a shame. Next to them, my shit don't feel so grand. But I can't help myself from feeling bad. I kind of feel like two things can be said. The world's smallest violin really needs an audience. So if I do not find somebody soon, I'll blow up into smithereens and spill my tiny symphony. Just let me play my violin for you, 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 you. When he was such a noble dude, man, I feel like such a fool. I got so much left to prove. All my friends are vaping friends. They're so good at making friends. I'm so scared of caving in. Is that entertaining yet? Oh my God, that's so insane. Oh my God, that's such a shame. Next to them, my shit don't feel so grand. But I can't help myself from feeling bad. I kind of feel like two things can be said. The world's smallest violin really needs an audience. So if I do not find somebody soon, I'll blow up into smithereens and spill my tiny symphony. Just let me play my violin for you, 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 you. Somewhere in the universe, somewhere someone's got it worse. Wish that made it easier. Wish I didn't feel the hurt. The world's smallest violin really needs an audience. So if I do not find somebody soon, I'll blow up into smithereens and spew my tiny symphony all up and down a city street while trying to put my mind at ease. Like finishing this melody, this feels like a necessity. So this could be the 10th of me, or maybe just a better me. Now come in with the timpanis and take a shot of Hennessy. I know I'm not there mentally, but you could be the remedy. So let me play my violin for you. Musika gogoko duzu, irratia gertuagotik ezagutu nahi alduzu. Jarrai gaitzazu sare sozialetan. Instagramen abildua atei.eus, Facebooken ataun irratia eta Twitterren ere bai. Kuskusiatu gure kontuak eta izan zaitez ataun irratia. Zenbat gauza egiten ditugu egun bakar batean? Zenbat nahi ditugu gure bizitzan? Zer dio gure buruak? Erantzuna saio bakar batean. Nahikoa dan Maitane Ormazabal. Eguerdiko 12 eta 17 minutu ditugu entzule ordularian, bagoaz, benga, poliki igandearekin ere aurrera, eguerdiko minutu, lehendabiztiko minututan sartuta, nahikoa daren denboraldiko azkenekoetan, eta, bueno, azken hauek ere aldenen neurrian, ondo bete behar ditugu, eta gustura egingo dugu noski gaurkoan ere, gurean dugulako, Maitane Ormazabal, egunon Maitane? Egunon, Maitane, zer moduz? Egunon guzti, ondo behit, hemetxen hagu gareseko piztinan. Bitxu ze ondo. Txokotxo batean belarretan eserita, así que oso gustora. Ziur gu baino giro be izango duzuela horrez, zerua urdin. Bueno, ez dago laino bat bera, eta gaukagu gaina izetxo bat, hemen gares nahiko aizetxua da, eta ordu naiz eta beroa egin, aizea dago eta benetan egoten dala, bueno, hau paradisua. Enbidia pixka
Ia, momentu honetan bai. Bai, askotan ez daukagu oso urrutira jun berrik, ez? Ala da. Leku eta gauza asko bizitzeko. Bai, hori ala da, Maitane. Bai. Bueno, Maitane, esan dugu, zurekin ere gaurkoan, azkeneko izango dugu denboraldikoa, buzuan deskantsu bat hartuko dugu, eta oso gustura gainera, irailean berriro ere, indarrak ondo hartuta ekiteko, gaurkorako ere azkeneko honetarako pentsatzen dut ekarriko azten egula zerbait. Bai, begira, justo hortaz ez, hitz egiten orain ez, ikasturte bukaera, eta deskantsura hartzea goazela, momentu jende asko gongo da agian ez, momentu honetan oporrak ez dituela, baina gehiengo batek bai izaten ditugu momentu honetan, eta hitz egingo dugu pixka bat hortaz, ez, deskantsu hau nola izan daitekeen zerbait probetxugarria, eta zerbait ona, ze, bueno, nik uste nahi izen tendentzia handi bat, azken aldian izaten nahi da, bueno, goatzen zehazaten gendula ez, COVID-a pasatzen zanen egia da pertsonatzuk oso gezki pasatzutela etxean, barruan gelditu ginenean, baina badago gehiengo handi bat, esaten duna oso ondo etorri zitzaiola, etxean egote hori, esaten duna ez, baino portara guaz eta kanpora guaz, ez gea gure etxean bertan gelditzen, eta bueno, izan zela konexio puntu bat egiteko, eta deskantsu bat egiteko. Ze pasatzen nahi da berriro? Bueno, COVID-ak hor jarraitzen du ez, baina neurriak eta ez ditugu oain arte izan dian bezalakoak askatasuna daukagu, eta nik uste dut alde hortatikan ez degula ikasi beharreko ikasketa bat. Izan dela ez, guri bizitzak jarri digu aukera bat konturatzeko, gure ritmo frenetiko honetan ez, askotan hitz egin duguna hemen ez, sexta jarrita goazela, nik ikusten dut berriro hasi gehala sexta hori sartzen. Eta benetan, konturatu bargea ez, bizitzako etapa honetan, evolutiboki ez, etapa desberdinak bizi ditugu, eta momentu honetan, bizitza berriro eskatzen ari zaigu gure ritmo oso altua izan da urte askotan, hemen askotan hitz egin dugula ez, depresioa, antxietatearen zerikusia handia daukan gauzetako bat dela autoexigentzia, daukagun erritmoa, kontrola, eta pixka bat bizitzak hori erakutsi nahi izan digu ez, azkeneko gertakariekin, eta jarraitzen nahi gea ritmo altura berriro bueltatzen. Eta hauik, ez goaz ritmo natural batean, ez goaz benetan, oso azkar berriro, berriro goaz 8.000 gauzetara iritsi nahiean, eta gero hori gure bizitzan patua pasatzen du, behitu gaina jende askori petxatzen de pasatuko zaiola orain ez, ikasturte honetan ez, agian estres momentu handiak, lanaldia handia pasaitunak, orain ez, abuztua, ze ondo, dena ingodet, eta agian orain bajoia etortzea. Claro, bai. Zau askota pasatzen da, ez? Da bajoia etortzea, eta da, karo, eske estres hori geisten dugun momentuan, gure, hau da, guk ulertzeko pixka bate, gure gorputza, kanporaka burruka dagonean, ezin du barruraka begira egon. Orduan, zu pasatu izan bali madezu ikasturte, kanporaka burruka horretan, ez? Ritmo horretan, ze pasatzen da, patxada hartzean, gorputzak ja ez dauka, kanporaka burruka egin beharrik, orduan hasten da burruka joar, barruan. Claro. Eta hau izaten da pixka bat arriskutsua, ez? Ze uste dugu momentuan guk lasai egon bar gehala, disfrutatu bar dugu, ondo egon bar gehala, eta derrepente ez gea ondo sentitzen. Ez dugu disfrutatzen, epistenan lasai egoteaz, ez dugu ondo lo egiten. Karo, hori gero, nola kanporaka egon zan hori egiten, orduan ondoren etortzen da barrukaldean da. Orduan, hau askori pasatzen mazaizue, normala da. Normala da, orain gorputza geistean ez, barrura hasten gea, eta gian etorri daitezke momentu pixka deseroso oiek. Bueno, planteatu dezagun orduan gorputzari ezain beste burrukan jartzen kanporaka. Ze asko jartzen diogu burrukan kanporaka. Eta gero beste gauza bat nik gelditzeaz gain, udara hontan aprobetxatu dezakegu nik hau egiten dute joar, ni orain garesea etorri naizen momentuan, nire buruti pasatzen ari dan ideia bat denbora guztian da, bueno, Maitane orain, begiratu ikasturte osoa, gertatu dien gauz on hoiek eta gauz txarroiek ez, sufritu dituzuen gauzaiekin, eta pixka saiatu integratzen hilabete honetan orain zure barruan. Ze hilabete honetan, naiz eta lan gutxiago, hori nola lan gutxiago egingo dezun, lasaiago egongo zea, eta daukezu tarte hori ez, barruraka, burruka hortan egon beharren kanporaka, barruraka gehiago egoteko. Orduan, hau da pixka bat egin barra daukaguna, begiratu barruraka, eta egin pixka bat integrazio hori, bestela pasatzen geha. Iepa, joantzen egu ber, Maitane, konexioa. Ea, ziurri izango dela. Ui,
Iepa, geratu zaigu erdimozten da. Entzuten gaituztu Maitane? Iepa. Teknologiak, begira, no batzutan. Ez zaitu entzuten, Maitane? Bueno, saiatuko gara, berriro ere bideratzen dei hori, ea posible dugun azkenan garesetik, berriro saiatuko gara. Besarkadarik musurik eman Maite zaitu dala Ez dizunik sekula esan Hartu kantu hau Maite zaitut baten gizan Maite zaitut baten gizan Maite zaitut baten gizan Maite zaitut baten gizan Bueno, batzuetan nola diren teknologiak ikusten dugu, antza denez, Maitanerekin ezin dugu konexio hori bideratu, baina, buku badakizue. Saiatzen gara eta bide guztiak hartzen ditugu, hori aurrera eraman alizateko saiatuko gara berriro dei hori bideratzen. Begiratu atzean Hortzi mugak sutan Gure begien zerutan Begiratu maitea Amildegi ertzak Biziak hilak Ametsak Ez bilatu gauean Izarrura Zure begitan piztu da Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen Orain posible dugun, badakizu batzutan teknologia, guri buru ustetxo batzuk ematen dizkigula, hor dugun Maitane, hor Mazabal egunon berriro? Bai, egunon, Joan. Orain bai. Orain bai. Batzuetan Maitane gertatzen zaizkigula. Bai, desde luego. Bai, batean jarri da atera egin dite irratiko programatik, eta etzin usten sartzen dani, hasi gea, honek ere oporreta juteko gogoa omen dago. Ziur noski baiet. Esan du, bai, deskonexioa esan dezue, hartu deskonexioa. Noski, urte guztian honek ere lan dixente ematen diogu. Hori da. Maitanek. Bai, hortan geundenez, hori esaten pixkatx batez, erabili dezakegula orain tarte hau, ez? Etorri beharren ja iraia berrigiro eta guk erreflexiorik egin gabe eta berriro aurrera, erabili dezaguna abuztua ontarako, ez? Pixkat erritmoa jeisten da, bai jende gatikan, bakoitzak bere aldean ibiltzen da, beste leku batzutara juten gea, orduan, erabili pixka bat integratzeko bizitzen ditugun bizipen guzti hauek ikasturte honen, ontan bai onak, bai txarrak, eta begiratu pixka bat hau integratua izateko zeguk, egiten duguna da bizipenak bizi oso mentalki. Bizitzen dugu situazio bat, eta baina ez dugu gero ez gea gelditzen, ez dugu reflexionatzen, hemen zer egin barko non, eta hau kentzen badet, hau jartzen badet, beste egiten badet. Orduan, hau da pixka bat egin barra daukaguna, eta aprobetxatu dezakagula geldiune hau egin ahal izateko. Eta hau egiten badegu, gure barruan ja ez da mentalki bakarrik, ja integratzen ditugu situazio asko. Eta hor hartzen dugu guk ikasketa.
Bestela errepikatuko dugu berdina mentalki bakarrik uzten balima dugu. Orduan egin behar dugu pixka bat beste bide hori ere hartu, ez? Pixka bat. Agian errazten egiten zaiguna hori da, ez da behin, gertatu dena gertatuta hartu eta jarraitu aurrera. Listo, aurrera. Eta hau askotan esaten da, ez? Psikologian asko erabiltzen da, huida hacia adelante da, ez? Osea, egiten duguna da, ies aurreraka, eta aurreraka egitea ondo dago, ez? Baina batzutan aurreraka hortan, egin barra daukaguna da, gelditu. Gelditu, eta geldiune hortan, deserosortasuna ateratzen da. Baina hor hartuko dugu ikasketa. Bestela ez dugu hartzen ikasketa hor. Eta orduan berrirengo duguna da, errepikatu. Eta praktizitateagatik bakarrik, benetan, hobe dugu hori egin, Berriro errepikatu ez dadin situazio hori, eta konturatzen mazia, hau ez, joera balima daukagu praktikta biteko pixkat erreflexiorako, ikasturte batean, ez, iraietik iraiera, gauza asko pasatzen dira. Ni behintzat oain gaur hasen ez pixka batia petxatzen ez, baina sexta hori jetxi detela nik ere, nik uste ja laugarrenen edo hirugarrenen nagola indi jetxi barra daukat asko gehiago, Baina hor jetxitaia hasi naiz konturatzen, ez? Eta, ostras, hau bizidet, eta hau pasada, eta hau gertatu da, eta hau egin dugu, hau junda, hau ekerta, bueno, osea, mila gauz, ez? Eta hau egiten badegu, bizitzak gero orainean askoz ere gehiago bizi dezakegu. Hori bai. Orduan, hartu oporraldia, igual balima ezue, sexta hau jeisteko, bigarrena, hori ez, erreflexio bezala egiteko, eta ikasturtean bizitzen ditugun bizipenak integratzeko, eta gero pixka bat ere erreflexionatzeko, hemendik aurrera zer. Zer. Eta zer nahi dut. Eta zer behar dut. Eta ze urteka guk uste dugu gauzak antzeko jarraitzen dutela eta gu aldatzen juten gara. Gure realitatea aldatzen juten da eta gu funtzionatzen da, jarraitzen dugu funtzionatzen berdin eta bizitza aldaketa konstante bat da. Orduan, ikasturte honek aldatu egin zaitu, bai ala bai. Kontziente izan edo ez kontziente izan aldatu egin zaitu. Orduan, hartu erreflexio hau ere, gertatu denakin, etorri denakin, egin detenakin, zer egin dezaket urrengo ikasturterako? Zer egin dezakete urrengo urterako? Zer egin dut? Eta pixka bat hau egin. Niretzako da, benetan, ze askotan hau entzuten da urtarrilean egiteko, ez? Eta benetan, hau da gehiago garaia egiteko, ez? Urtarrilean, zure bizitzak nahiko berdin jarraitzen du, Gabonetako oporraldearen ondoren. Baina ikasturte honek, jende askok agian igual lan aldaketak dauzka, norbait kanpora doa, semalabak aziten zaizkizu eta doaz beste. Iepa, berriro ere, momentutxo batean joan zaigu ba. Ez dakit, gaur badugu zerbait, bide batetik edo bestetik. Entzuten gaituzu Maitane? Ea ba, gaur, pena ematen duen guztiak ba. Zagiten entzuten gaituzun zu, ea joan zaigu berriro saiatuko gara, bideratzen dei hori.
Maitane, bai. Kaixo. Entzuten zaitugu orain. Bai, benetan ikusten ere inkostientea dela irabanderi oporretan bidaltzen, Joar. Zerbait badu gaur Maitane. Boikoteatzen nahi zaidala, esan ez, venga, predikatu esaten nahi zenakin, maja. Nik uste baiet. Honena tita batean amaitza izango dugu, Maitane, eta biok oporretara joatea. Nik uste baiet, bestela ezakitze pasako da. Eta biok oporrak hartzea. Orain bai izatela ez errikutu gaina, baina, ui, derrepente, eta nik entzuten zituzten zuei, zuri Joar bai. Ez da, baina neri, tani hor bakarrik itzaiten nahi nintzen, hasi kebeitu. Gertatzen dira, bueno, ea ba, hartuko ditugu porrak eta utziko digut tramankulu guztia hoi ere, hilabetetxoa deskantzatzen. Bere deskantzua hartzen. Baina ikusten nire mugikorrak eta nire ordenagailuak ere eskertuko dula, pixka batean. Bai, pixkat, 3 gauza horiek aur Joar, nahi nitun komentatu ez, oporretara doazen entzako, edo oporraldi bat hartu behar duten entzako hori, hartu lehengo, ez, erreflexio hori berriro, ez, zesta hori sartuta gatozela, arriskutsua dela, osasunerako oso arriskutsua da, estresak hil egiten gaitu, badakita gola esatea gogorra dela, baina alaxe da, geroz eta gaixotasun gehiago badakizkiogu estresaren ondorioa ere badiala, orduan, hemen pixkat erreflexio inbar dugu, gaina inbar dugu erreflexioa ez, hau bakarrik ez, hau ere, nik asko kontuatzen naiz kontsultan, norbaiti esan jetxi erritmoa ez dakiz ez, baina eske, gero kulturak, lanak, ez digu guzten askotan hau ere egiten, orduan, gizartearen ardura handi bada, ez da individuaren ardura bakarrik da, ez, pixkat gurea, ez, gu beste erabaki batzuk hartzen, baina gizarte mailan ere, benetan, lan orduak beste modu batean, lana beste modu batetikan egiten, erreflexio egin barra daukagu, ikusten dugu nola gaude momentua, askotan orduan hori, pixkat hori ez, saiatzea pandemian edo gehien bat etxean egon ginen momentu hortan bizitako momentu hori ez, geldiune hori gehiagotan errepikatzen gure egunerokotasunean, askoz ere gehiago, bigarrena bilatu momentu hontan erreflexiorako, integratzeko, bizipenak mentalki ez uzteko eta bihotzera pasatzeko ez, eta hortikan ikasketa bat atera alizateko, orainean hobeago bizi alizateko, eta 3. Iraietik aurrera zer ez, zer hobetu nahiko nuken igan, zer nahiko nuken aldatu, zer nahiko nuken utzi, zer esan nahi diot bai, zeri ez, galdera hauek asko egin bardizko gure buruari, galdetzea gure buruari, da egin dezakegun gauzarik oberena. Orduan, pixka bat nire partetikan, ez? Deskantzua, siesta, eguzkia, ura, pertsonak, ez? Vitamina guztietatikan aparte, vitaminatu dezakegu gure burua ere, erreflexio puntu hortara eramanez. Bai, bueno, gaurko gai ekarri duzunean, proposatu diazunean Maitane, ez egia, niri burura etorri zaidana, azken batean hori izan da, ez da, ni ere, ez naiz konduratu zuk esan didazun arte pentsa, eta bueno, gizakia ikusi eta nola garen ez da, bueno, alde batetik ere tamalgarri iruditzen zaitegi esan, horrelako 2 urte igaro eta berriro ere berdinera joan behar izate, hau. Azken batean ez dakite ez dugun ikasketa hori behar den moduan jasotzen, zion kasurik egiten, pixka bat, pena ematen du. Bai, hemen daukagu gure barruan dago mekanismo automatiko badala da, beti errepikatzea, zu kontuatzen mazean, gure egunak dira errepikatzea aurreko egunen egin duguna gutxi gora, bera. Orduan, daukagu mekanismo hau, eta naiz eta 2 urte izan, irutzen zaigula asko era berean errepikatzeko joera hori daukagu. Orduan, kostiente balimaga eta errepikapen hortara ez eramaten, eske ni nere burua, erreflexio bekarrietenen gaur da, ni nere burua ikusi detelako, guk egitu gorainaz, azken aldi hontan, afariak, gaina asko umeekin ebaita, gauza asko bukatuak zeren, orduan berriro aktibidade guzti hortara, eta ostras, momentuetan ikusi naiz nire baita, esaten maitane, jetxi frenoa, jetxi frenoa, behar dezu zure buruarekin egon, kirola egin, lasai egon, eta bai, sozializatzea ondo, baina kontuz noraino zazen berriro. Adibidez, ona etorri eta hemengo jaiak dira, ez? Atzo pobre de mia zan, eta atzo bukatu ziren. Eta, joera zan, erozkagun bazkari bagenukagun ez dakizer, eta nire buruari frenoa jarri nosan, emaitan, easten balimazea zure oporraldia,
horrela, ez nago esaten beste batentzako hori ona ez danik, Joan? Baina nik bai esatea, eske ni hasiko banintzen ja gaur hori egiten, ja gaur ez nago reflexiorako, Joan. Bihar ez nago reflexiorako, eta bihar ja atako zen beste, eta egin behar ditut, eta gu hemen dauzkagu, bueno, gure lagun tartea handi badaukagu hemen, etzako da gozada bat, baina esan dut, ez, atzo, egon lagunekin pixka bat, goiz erretiratu, gaur goizean kirola egin, piztinara etorri, liburua ekarri dut, irratia egiten dut, tartetxoa kuadernotxoan idazteko, ze bestela berriro, iraien etorriko ga berriro extra gauza bat, beste bat. Orduan, kontu zenik neu ikusi nahi zeren ere burua, nola, ze azkar jundan berriro, lehen gora, orduan, bai egin behar dugu ez, bizipen guzti horiek eukitzea, jendeakin egotera, baina ezin dugu galdu, barneraka begirada hori egin deguna. Bi horiek integratu barra dauzkagu benetan, eskeda erabat garrantzitsua, ze bestela, bizitzak ekarriko digu hau da nere gauza, Joar, baina bizitzak ekarriko digu bestela beste lekzioren bat, eta nik ez daukatola gogo asko ikola. Bestolako gauza potolo bat erantzako, ez? Ala ere esaten dute, urte hau oso mugitua dela, 2022 horrendik mugitua izango dela, iraietik aurrera ere mugitua izango dela, eta 2023 aurrera datorrela gehiago egonkortasun hori, así que bueno, uste dut oraindikan hemendik Gabonetara oraindikan uste dut aseke deskantxo hartu, erreflexionatu, zenik uste dut iraia potente datorrela. Hala da. Hori da. Bueno, Maitan, ez dakizu zenbat eskertzen dizugun, ikasturte honetan ere elkarrekin hemen izateagatik. Gozada bat izan da, plazerrutxa, Joar. Izugarri disfrutatu dunik, igandero behintzat zurekin tartetxo hauetan, beti zerbait berri ikasi dugu ikasturte honetan ere, eta iraietik aurrera, elkarren berri gehiago dugun, beste zenbait gauza ikasteko. Indar berrituta, hori da, etorriko gea. Hori da. Orain deskantxutxoa gustura hartuko dugu guztiok. Hori da, mi esker zuei, Joar, mi esker zuri eta entzule guztioi, ze plazer bat izan da, eta iraietik aurrera berriro elkarrekin vitamina emango gera. Mila esker benetan Maitane, besarka da handi bat. Bai, muixo handi bat, ondo pasa, aio. Aurrean gogoa aurrerako Murkoak egurrean lertzen denerako Bere gandik urrean pasa izango zinen Gaur begi argizatoz Bere gandik urrean pasa izango zinen Gaur begi argizatoz Bere gandik urrean pasa izango zinen Gaur begi argizatoz Bere gandik urrean pasa izango zinen Gaur begi argizatoz esan dizunerako Ataun irratiaren eskutik, bila zabiltzana. Urteak joan eta urteak etorri, mundu aldatzen doalako. Eta garena izateari eutsi nahi diogulako. Gaur egun, gero eta gehiago gara, gure aukerak erabakitzen ditugunak, eta are gehiago, alde batera zerrutzi erabakitzen ditugunak. Nola bizi aukeratzen dugu? Barrura begira, ondo pentsatuz. Entzun nahi duguna, ondo identifikatzen dakigu. Baina, baita zer ez entzun. Aukerak eta horiek egiteko, milaka arrazoi bat ditugu. Orain, zuk aukeratu beharko zenuke zer entzun. Izan dezagun aukeratu ahal izateko eskubidea. Ataun irratia. Zer gertatu da Atzo arte dena zen eder biok nora ezean gaur Gizarremanak Orekari baten gixan bi aldeko dira Ta zinegona Eranzteko adore apur bat Lortu nahian
Maitasunean gako Balintzarik gabe eman Beste motxilekin ulerkorra izan Zaindu norberarena Asko tira egin arren Horeka mantentzea da hemen Maitasunean gako Tara-tara-tara-ta Balintzarik gabe eman Jaso nahi genukenaren eredu izan Edo zer datorrela Eguerdiko 12 eta 45 minutu ditugu ordularian une honetan bertan entzule. Bueno, iritsi zaigu elkarri agur esateko ordua eta alaxe, erabateko agurra egingo dizuet gaurko honetan. Noski, hemen nahiko adan gustatzen zaigun modura, ez da, erabatean improvisaziotik jota, ez derridatzi gabe eta beti bezain dotore eta fin. 10 demoraldi egin ditu nahikoa da saioak, 2022 honetan amaitu dena 10. hau izan dugu, gaurkoan azken saioa da, azkeneko minutuak ditugu, eta bihotzetik hitz egingo dizuet gaurkoan entzule zareten guztioi, neronek irrati honetako lizentzia hartuta. Eskerrak ematea besterik ez zait geratzen bihotz-bihotzez benetan, larunbat eta igandero nahiko da saioarekin bat egin duzuen guztioi modu ezberdinetara. Larunbat eta igandero hortzen irratiaren beste alde horretan egontzareten guztiei nahikoa da saioa posible egin duzuelako noski irratiaren beste alde horretan egon da. Baita ere nahikoa da saioa posible egin duzue irratiko kolaboratzaile izan zareten guztiek, ez zaituztet inorraztuko, noski ez hemendik zenbait eta zenbait kolaboratzaile igaro zaretelako eta guztiek utzi duzuelako izugarrizko aletxo puxka. Eskerrak ematen dizkizuet zuei ere, bihotz-bihotzez nahiko da saioa posible egin duzuelako 10 demoraldiz. Eta ikusten zein entzuten ez diren beste zenbaitek ere, beste zenbait herritarrek eta eragilek ere posible egin dute larunbat zein igandero nahikoa saioa aurrera ateratzea, nahikoa da saioa posible egitea herritar eta eragilek ere. Eskerrak baita zuei ere, bihotzez 10 demoraldiz hemen Ataun irratiaren uinetan bizitzen jarraitzen uzteagatik. Eta hausen esan da entzule, orain oporrak hartzea egokitzen zait, neroni ere, eta noski gustura asko hartuko ditut. Irailean, bueltan izango nauzue neroni Ataun irratiaren uinetara, baina ez esango dizuet, nahikoa saioa hemen amaitzen dela. Onaino, isilpean mantendu dugun albistea, honako hau, azken egunetan, egia esan utzi dugu, hortzen izen bat edo beste erortzen utzi dugu, alakorik esateko, baina ez dizuegu horren argi eta horren garbi esan. Esandakoa, beraz, nahiko da saioak, hementxen itxiko du bere ibilbidea, 10 demoraldi, 10 urte, lehendabizikoa podcast modura, datozen guztiak, etorri diren bederatzi horiek Ataun irratiaren uinetan izan direnak. 10 urte ez dira, nola nahi joan, izugarrizko saioak burutu ditugu, izugarrizko kolaborazioak egin ditugu, izugarrizko gonbidatuak, elkarrizketatuak igaro dira, guretik plazer guztiz bildu ditugunak guztiak, eta egia esan bakoitza mimo handiz bildu duguna. Mila esker benetan entzule datorren ikasturtean, irailean bueltan izango nauzuen eroni, zindagizuet okerrik ezean hementxen izango nauzuela, eta alaixen espero dut nire gustura itzuliko naizela zuen gana, baina ordutik aurrera beste proiektu berri batekin izango nauzuen martxan, nahikoa da saioaren etapa hau hementxe itxita. Bihotz-bihotzez eskerrak entzule, uda ona igaro, eta datorren ikasturtera arte.
Goiz honetan, zurekin batera, kontu kontari aritu nahi dugu. Zuretzat interesgarriena eta divertigarriena bilatzen dugu. Ataun irratian nahikoa da. Things haven't been quite the same. There's a haze on the horizon, babe. It's only been a couple of days and I miss you. Yeah. Nothing really goes to plan. You stub your toe or break your can. I'll do everything I can to help you through. If you're feeling down, I just wanna make you happier, baby. Wish I was around, I just wanna make you happier, baby. We've been doing all this late night talking about anything you wanna till the morning. Now you're in my life. I can't get you off my mind. I've never been a fan of change, but I'd follow you to any place. If it's Hollywood or Bishopsgate, I'm coming too. If you're feeling down, I just wanna make you happier, baby. Wish I was around, I just wanna make you happier, baby. We've been doing all this late night talking about anything you wanna till the morning. Now you're in my life. I can't get you off my mind. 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 I won't even try to get you off my mind. Get you off my mind. We've been doing all this late night talking about anything you wanna till the morning. Now you're in my life. I can't get you off my mind. Can't get you off my mind. Talking, can't get you off my mind. Talking, won't even try. Talking, can't get you off from all this late night talking. Bai, zu, irratia entzuten zauden hori. Musikaren bila zabiltza. Ba, agian, hemen geratu beharko zenuke. Musikarik onena, 24 orduetan Ataun irratiak eskainiko dizu. Nahi duzuna, nahi duzun lekuan, zauden lekuan zaudela, 24 orduz, musikarik onena. Si pintó estelas en el mar. Hitzekin jolasean
egiteko asko dago 3 orduetan. Baina hemen bezain ondo, ez duzu beste inon pasako. Ataun irratian, nahikoa da. Top ATI. Top Bost. Zahara eta Alizten arteko elkarlanak 5 postu gora eman eta top 5ean sartzea lortu du. Bost. Berlin U5. Amaia eta Aitanaren arteko elkarlanak berriz 2 postu bera egin ditu. Top 4. La canción que no quiero cantarte. Top 3. Dupla bikoa berriz gorako bidean da bete-betean. 3. Kontraesanak. Shakira eta Rauw Alejandroren elkarlanak berriz gailurra utzi behar izan du. 2. Te felicito. Aste honetan zerrendako lehenengoan eta aste honetan zerrendako lehendabiziko postuan geratzea lortu dutenak bulego taldekoak izan dira. Zerrendan 2 postu gora eman eta lehenengoan dute Suzko Erroberak. Top ATI. Benetan gogoko dituzun kantuak zerrenda bakar batean. Momentuko kanturik arrakastatsuenaren bila alzabiltza. Aukeratu eta bozkatu zure kantua. Larun batero, ordu batetatik aurrera, Leire Perlinesekin Top ATI zerrenda. Astero, ataunirratia.eus atarian jasotako botoen errepasoa. Euskal Herriko kanturik arrakastatsuenaren bila, proposamen, kanporatu eta lehendabiziko postu bakarrarekin. Larun batero, eguerdiko ordu batetan, Leire Perlinesekin.